Bai, egun on. Hasiko gara pleno hau. Daukala 12 puntu, eta lehenengo puntu esaten dau. Se propone la aprobación del acta número 1/2017 de la sesión ordinaria celebrada por el Ayuntamiento en pleno el día 26 de enero del presente año. ¿Alguna cuestión con el acta? Bai, Ana? Bai, egun on. Bai, denborarik ez dugu eduki komentatzeko idazkariari, orduan komentatuko dugu hemen. 19 eta 20. orrietan, hitz egiten dugunean galderetan, kartelen inguruan eta agertzen da bi hiru aldiz indiskriminatuta esaten dugula, kentzen direla. Ez duzu entzuten? Perdonar un poco. ¿Oís la...? Sí. Entonces es un fallo. Perdonar un poquito, eh? Ia, ozta bere. Bai. Bai, esaten genuen... Ez Nacho, no? Ia ba, ozta bere. Bai, bai, orain bai, bai, bai. A ber, esaten genuen, 19 eta 20. orrietan, bai, entzuten da? Ez. Berak. Ahora sí. Ahora sí. Bueno, venga. Bueno, ba, 19 eta 20. orritan, agertzen dela gure interbentzioan, hitz egiten dugunean karteletaz herritik kentzen direla eta hiru lau aldiz agertzen dira bai euskaraz eta bai erderaz, esaten dugula indiskriminatuta kentzen direla. Guk pentsatzen dugu esan genuela kontrakoa izan zela, diskriminatuta kentzen direla. Orduan, begiratzeko ia horrela den eta zuzendu horrela bada. Eskerrik asko, Ana. Pues damos por aprobada el acta. Tengo que tener un poco cuidado, ya lo siento. Bueno, bigarren puntua, dación de cuentas de las resoluciones de alcaldía y delegados, delegadas de área dictadas desde el día 18 de enero al 16 de febrero del 2007. ¿Alguna cuestión? Hirugarren puntua, dación de cuentas de la modificación de créditos número 1 del presupuesto general municipal del ejercicio del presente año. Iratxe, mesedez. Egun on. Son tres habilitaciones de crédito. La primera, en base a una subvención de la Diputación para la promoción de la empleabilidad por valor de 257.810 euros. La segunda habilitación de una partida para los gastos de realojos por valor de 559.022 euros, basada en el convenio con Azpiegitura. Y la última, creación de crédito por valor de 15.000 euros destinados a las indemnizaciones por los desalojos. ¿Alguna cuestión con esta dación de cuentas que ha pasado por la Comisión de Hacienda? Laugarren puntua, dación de cuentas del cambio de portavoces de los grupos políticos socialistas vascos y Ganemos Erandio. Decir que esta pasó por una junta de portavoces, que la verdad es que no me acuerdo de qué fecha ahora mismo, pero hace 14 de febrero. Y hay un cambio de portavoces tanto en el grupo socialista, porque Elena, como sabéis, ha pasado a ser directora de trabajo del gobierno vasco, y entonces Jorge pasa a ser el portavoz, y en Ganemos Erandio, por temas internos han cambiado de Marga a Arantxa, Entonces, a partir de ahora, Arantxa será la portavoz y Jorge será el portavoz también, una de Ganemos y otro del Partido Socialista. ¿Alguna cuestión con este cambio? Seigarren puntua, barkatu, bosgarren puntua, se propone la liberación en concepto de dedicación exclusiva del subdelegado de área de deportes, José Antonio Pérez Espinosa. Bueno, buenos días. Como ya sabéis, uno de los puntos del acuerdo de gobierno que tenemos los socialistas de Erandio con el PNV era, entre otras cosas, el tema de las liberaciones, cuyas cuantías y vicisitudes varias, debo recordar que ya se debatieron en este pleno en julio de 2015. En el caso de los socialistas se acordó que fueran dos medias liberaciones. En ese sentido, cabe recordar que durante 20 meses, algo más de año y medio, casi la mitad de la legislatura, los socialistas hemos hecho uso de una sola liberación, habiendo pactado dos. El motivo de acceder en estos momentos a la otra liberación y juntarla con la que teníamos antes corresponde a un motivo interno de estrategia política, tras los recientes cambios que se han producido en nuestro grupo, conocidos por todos y por todas. En este caso, el concejal José Pérez, juntaríamos las dos liberaciones y quedaría liberado completamente. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jorge. Solamente apuntar que son dos medias liberaciones, para que conste. ¿Alguna intervención? Bai. Buenos días. Entendiendo que esto es un acuerdo del equipo de gobierno que ya se votó al inicio de la legislatura y viendo los precedentes que tenemos en el ayuntamiento de liberaciones a tiempo completo de portavoces de la oposición, pues entiendo que no tiene por qué haber ningún problema a la hora de darles la liberación, las dos medias liberaciones. Es un tema interno de ellos, de organización, con lo cual desde el Partido Popular no vamos a poner ningún problema. Eskerrik asko, Ayala. Bai, Marga. Egun on, eskerrik asko. Vamos a votar no a esta proposición. No por el dinero que cuesta al erario público, de lo que hemos hablado recientemente y seguimos diciendo que es demasiado, y la propuesta de bajarnos los sueldos está ahí e insistimos. Votamos no porque entendemos que el pacto PSOE-PNV se debe a eso, un pacto económico. Este ayuntamiento se basa en eso. No entendemos la actitud de quien se levanta supuestamente ofendido en un pleno porque no se cuenta con él en la decisión de contratar una empresa de gestión de los polideportivos municipales, mientras su grupo se abstiene, dando lugar a dicha contratación. Y en vez de dimitir del cargo de subdelegado por ese ninguneo público, decide aceptar el dinero a cambio de su complicidad y silencio. Una lección ética que, viniendo de donde viene, ya nos temíamos. No le vamos a recordar al concejal Pérez sus palabras ante las liberaciones. Está grabada en streaming y se puede ver en la página web del ayuntamiento. Sin una ley municipal que respalde su liberación, votamos no, de frente, no como quien se opone, luego se abstiene. Sus funciones nos han quedado claras en la Junta de Portavoces sobre lo que va a hacer. Nada que no hiciera antes. Y en cuanto al deporte en Erandio, más desastrosa la planificación, gestión, otorgamiento de subvenciones y criterios no puede ser. Así que la única conclusión razonable que tenemos para esta subida o ascenso económico es que es compensación de connivencia y silencio ante sus amos, el PNV. Toda persona llega hasta la cima de su propia incompetencia y aquí se toca el techo. Enhorabuena. Reiteramos nuestra voluntad de la rebaja de salarios de la corporación, empezando por la nuestra y terminando por la del señor Pérez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marga. Ana? Bai. Gu pentsatzen dugu, badakizue, gainera gure iritzia soldatetaz. Eta kasu honetan inolako justifikaziorik ez daukala, pentsatzen dugu. Eta zergatik esaten dugu hori? Ba bai, ardura berdina dituelako. Ez dira aldatu. Ardurak ez direnean aldatzen, ezin dena izan da soldata bikoiztu. Eta hori da hemen egin dena. Ardura berdina, bozeramaileek ez dena, batzorde berdinetara, dena berdin, holan ezin da izan. Eta barruko arazoa baldin badituzue, ba konpondu. Ba, beste alderdiek gertatzen zaigun moduan. Beste alderdietan gertatzen da be bai, zinegotzi batzuk ezin etortzea edo nahi duten ordu guztietan lanagatik. Eta hori legislatura hasieratik eta zerrenda egitean baldin badakigu hori gertatzen dela. Batez ere dakigu gertatuko dela PNV ez dagoelako prest holako ordutegia aldatzeko eta batzordeak eta plenoa jarraituko dute izaten goizetan. Ba, prest ez daudelako beste toki batzutan egiten den moduan arratsaldez egiteko. Orduan, arazoak egongo direla, lana dela eta, bai, fijo, zuek eta beste guztiok. Baina horrek ez dauka inolako justifikaziorik soldata bikoizteko. Edo ez da izango beste zeo zer. Ez da izango zuen amodio propioa. Ukituta gelditu dela, azken liberazioa ez zela eta hemengo pleno honetan onartu zena. Zelan da posible pentsatuko duzue oposiziozko zinegotzi batek zuek baino gehiago kobratzea. Eta orduan taka, bikoitza daukagu. Hori da hemen gertatzen dena, zuen amodio propioa gobernu ekipoan egonda ikututa gelditu dela. Eta horrek ordainduko du herri osoa. Beraz, pentsatzen dugu eta esaten dugu, argi gelditzeko ez dagoela justifikaziorik. Eta nahi dugu be bai, komentatu zelan, esaten duzuela, hau gobernuen planaren barruan dagoela. Bai, legislatura hasi zenean, orain urte eta erdi pasata. Eta pleno honetan, eta batez ere sare sozialetan, entzun behar izan dugu, hori dela eta nahikotxo. Zuek, PSOEk, esaten zenuten, uko egingo zeniotela liberazio erdi batera. Ba ez, altruismo punto bat zena, zuena. Ba ez, ez da holan izan, urte bat eta erdi pasatuta, egon behar izan da ikusteko eta gauza bere tokian uzteko. Gertatzen diren moduan bizitza honetan, gauzak azkenean bere tokira bueltatzen dira. Eta orduan altruismo hori ez dakigu non gelditu den, uko egingo zeniotena. Eta hori, gainera, nahiko eztabaida eduki genuen batez ere sare sozialetan gogoratuko zareten moduan. Baina ez dugu bakarrik hitz egin nahi, Joseanen soldata berrietaz. Ez dakit, gero kontatuko diguzu, a ber qué te parece, soldata potente, ez da? Eta nahi dugu berba egin be orokorrean gertatzen denarekin. Kontuak egindak daukagu ia 400.000 euro joaten direla urtean liberazioetan. Aurten, eta hemendik aurrera, 100.000 gehiago. 100.000 gehiago. Oraingoan, 40.000, 30.000, gehi 10.000 Seguridade Sozialeko gastuak direla eta orain dela gitxi eduki duguna oposiziozko, zinegotzi batena. 100.000 gehiago aurten, liberazioetan bakarrik. Ia 400.000 urtean. Eta ia barik, urtean politikariok kostatzen dugu eta sartzen gara, 630.000 euro urtean, gutxienez 630.000 euro. Ez zaizue iruditzen gehiegi dela? Eta esaten dugu hori erreflexionatzeko. 630.000 euro gutxienez urtean politikariok kostatzen duguna. Sartuta liberazioak, sartuta be bai, jakinak, zinegotzi guztion daukagun dietak, sartuta ere talde politikoek daukaten beste sarrera ekonomikoa. Gehiegi da guretzat. Beti esaten dugu gainera ez garela etortzen, ea nork esango du kontrakoa gainera, ez garela etortzen hona udaletxetara eta administraziora ez garela etortzen, dirua egitera. Bai, denok esaten dugu. Ba, guk galdera bat luzatu nahi genuke. Hemengo zeinek kobratzen du, hemen kobratzen duena bere lanean? Batek? Bitan akaso? Biek? Beste guztiek kobratzen dute, hemen kobratzen dutena? Dino bai liberatuta daudena momentu honetan, eta be bai hori dieteke kobratzen dugunok. Zuen lanetan zenbatetan dago ordua ba? 100 eurotan? Zeinek kobratzen du, hemen kobratzen dena? Eta gero bai, esan bai esaten dugula, ez gatozela dirua egitera udaletxera. Bueno, berriz esango dugu amaitzeko. Honako soldatak ezin direla izan herri batean, eta Erandioko herri batean bezalakoak gutxiago daukagun egoeragatik. Eta gure proposamena badakizue ezin den, daramagu urteak eta urteak errepikatzen. Guztion soldata eta guztion dietak jaistea. Guk eskatzen genuen legislatura hasieran 20% izatearena. Mantenduko dugu 20%. 30% izango balitz askoz hobeto, baina 20%arekin konformatuko ginen. A mí sí me gustaría hacer una reflexión. ¿Qué incongruencia? Sí. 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 Hace un mes no dijiste esta ya. No, no dijiste. Porque no te interesaba, o no se interesaba. Tanto vosotros como a vosotros. ¿Qué diferencia de criterio en un mes? Madre mía de mi vida. Vaya forma de educar a nuestros hijos y nuestras hijas, si tenemos esas diferencias de criterios en un plazo de 60 días. Por lo menos para mí. No, si no va a entrar en debate. Igual que decís vosotros las reflexiones, yo también las puedo decir. Y que queden constancia. En un mes de diferencia, ¿eh? En un mes. Qué diferente discurso. Madre mía de mi vida. Qué diferencia de discurso. Cuando los dos os abstuvisteis y unos votaron a favor. Unos votaron a favor, solos, con vosotros mismos. Y vosotros abstenerse. Perfecto, claro que sí, claro que sí. Pone con el turismo aquí. Venga, votos a favor. Venga, Rafa. Mila esker, alkatea. Erabat ados alkatearekin. Completamente de acuerdo en gran parte de lo que acaba de comentar el señor alcalde. Hace 2 meses, aquí se demostró quizás que había dudas serias de lo que era tener un poco de altruismo, ética y cosas así, cuando se aprobaba que lo que nos obliga la ley municipal vasca, que es a aceptar una liberación, puede tener varias lecturas, y una de ellas sería cuánto necesitaríamos aportar o conceder en el salario de la persona liberada de la oposición. Bueno, pues hay un margen, se ha elegido el margen superior, eso ya es otra de las preguntas. Por eso digo que completamente de acuerdo con el señor alcalde en una de las partes. Parece que igual pudiera faltar criterio. También aporto que en dicho pleno, cuando se pide votar algo, si no se separan 2, 3, 4, aquí ha habido en este mismo foro otras ocasiones en que ha habido votaciones difíciles de interpretar, pero en este caso, si hubiera habido 2 votaciones, una, ¿se está de acuerdo con cumplir la ley? Yo creo que habría votado en lugar de la abstención, habría dicho sí, baietz jakina. Y la segunda pregunta, ¿cuánto está usted dispuesto a que se conceda como salario para el liberado o liberada de la oposición? Ahí habría habido rifirrafes, pero bueno, igual hasta la noche. Es decir, cuando se hace una pregunta densa, se obtienen respuestas poco claras, y por eso tenemos ahora pues una cierta mala interpretación cada uno, cada una. Y sobre ser congruentes y mantener quizás, pues no sé, yo cada uno y cada una se sentirá de alguna manera. Me siento perfectísimamente contento con la situación desde que entré en esta institución como concejal, porque quizás también por eso se me ha expulsado de cierto grupo que ahora está resultando que tiene pues unas prebendas interesantes. Así que bueno, era una pregunta sobre altruismo y sobre razones para estar presentes y cómo estamos presentes. Muy contento, muy contento. Mila esker. Eskerrik asko, Rafa. Baiezkoa. Barkatu. Unas aclaraciones. Sobre las cantidades, ya sabemos las posturas un poco de la oposición, las dijisteis en el pleno de julio de 2015, incluso encartelasteis el pueblo con los nombres y apellidos, las caras y los sueldos de cada uno. En ese sentido, aprovecho para recordaros que os equivocasteis con un concejal, pues su nombre, su cara y un sueldo que no cobró ni cobrará. Lo pasado, pasado está. Pero nos ha quedado claro que aquello de pedir disculpas o perdón a algunos les debe de costar más que a otros. En cualquier caso, lo que nos sorprende respecto a las cantidades es que depende del color político del liberado o liberada, y aunque la cantidad siempre nos parezca o os parezca desmesurada, vuestro voto sea diferente. Es decir, con algunos votéis en contra, con otros os abstenéis. ¿Qué ocurre con esto? Que los socialistas, pues a vuestro discurso les restamos credibilidad. Si para unas cosas os abstenéis y para otras votáis en contra, pues al final no sabemos, bueno, nos parece un mero postureo a veces. Respecto a las responsabilidades, primeramente, creemos que las responsabilidades ni se miden solo teniendo en cuenta el número de reuniones que hace un concejal, ni se miden solo teniendo en cuenta el número de horas que está un concejal en el ayuntamiento, ni se mide solo por el número de áreas que un concejal gestiona, ni tampoco creo que se tienen por qué medir por el número de euros que gana un concejal un mes. Por ejemplo, yo os hago una pregunta. ¿Es irresponsable o responsable que un concejal o concejala solamente aparezca por el ayuntamiento cuando hay reuniones que se cobran? ¿O es responsable o irresponsable que un concejal o concejala durante 2 años no haya hecho una enmienda a un presupuesto? ¿Es responsabilidad? ¿No es responsabilidad? Tú miras que seguramente pues, ese concejal pues, tenga una vida privada y que incluso la política no solo se hace en estas 4 paredes, sino que se puede hacer también pues, con charlas de los vecinos, etcétera. Efectivamente, podemos estar de acuerdo. Nosotros, En resumen, para nosotros la responsabilidad de los concejales, de los que estamos aquí, los 21, es la misma. Es la misma porque se trata de la responsabilidad de gestionar los votos de los vecinos, los que han confiado en nosotros para que cada cual, desde su perspectiva, su ideología, trabaje por un pueblo mejor. Es decir, yo no tengo más responsabilidad que otro ni menos por todos esos factores que he estado hablando anteriormente. Y respecto a Ganemos, nosotros no votamos en contra ni a favor, nos abstuvimos en vuestra deliberación porque pensamos, como comentamos, que nos parecía, no nos parecía injusta, sí que nos parecía hipócrita porque habíais dicho incluso en campaña electoral una cosa y luego hacíais otra. Y en cualquier caso, a Ganemos les diré que esta deliberación no nos va a hacer que gestionemos más o menos responsablemente. Nuestra responsabilidad no está influenciada por el dinero, pero tampoco la usaremos para hacer publicidad de posibles donaciones que podamos hacer o no hacer. Nos parece una falta de respeto para todas esas personas que no llegan a fin de mes ni pueden donar por más que quisieran. Y eso es lo que quería aclarar. Gracias. Eskerrik asko, Jorge. Bai, Marga. Eskerrik asko. A ver, igual es que no nos hemos sabido, explicar demasiado bien. Queremos decirlo igual, pues a ver si lo consigo decir más claro. Nosotros no hemos cambiado el discurso desde que hemos llegado, en ningún momento. Desde el principio hemos dicho, vamos a bajarnos todos el sueldo 3 veces el sueldo mínimo interprofesional, todos. Desde un principio lo estamos diciendo, se nos silencia, no se pone en ningún sitio, no se dice nunca nada. Quiero que quede claro y que conste en acta que desde el principio y en este momento, lo vuelvo a reafirmar, vamos a bajarnos todos, pero todos, el sueldo 3 veces mínimo interprofesional. Y entonces, empezando por nosotros, nosotros nos lo bajamos los primeros. Marga. Pero es que me hacéis reír, lo siento de verdad. Esto es muy serio, esto es muy serio. Y esto es muy serio. Lo que queremos es que quede claro, porque no nos escucháis, no nos oís o no nos hacéis caso, no sé lo que. Pero desde aquí vuelvo a repetir, vamos a bajarnos todos 3 veces el sueldo mínimo interprofesional y ahora mismo firmamos. ¿Firmáis todos vosotros? Ahí queda. Eskerrik asko, Marga. Venga. Baiezkoa. Nik ez daukat aukerarik ez. Ez dago zeia gehiago. Ez bai, guk ez. Ba, izan zuzen, me cago en la leche. Hombre, me cago en la leche. Ez, hemen ez badugu eztabaidatzen non egingo dugu. Venga. Taberna. Bai, vale, venga, ba Ana, venga. Eta mesedez, igual gauzak claro. egiten dugu gauzak egin behar dugun moduan. Bai? Bai. Joe. Hala. A ber, inkongruentziak eta inkongruentziak zeintzuk direk eta zeintzuk ez. Guk bakarrik bi apuntu, bi apunte egingo dugu. Lehenengoa, guk izan genuen hemen udaletxe honetan, ja pasa den legislaturatik, eskatzen genuela liberatuei eta beste guztioi ehuneko 20a jaistea. Zuen liberazioe, zure ondoan dagoena ere liberazioari kenduta, osoa delako, ehuneko 20a soldata da, lehengo egunean liberazioa oposizko pertsona batek hartu zuen liberazioa. 47.500. Kontutan hartu barik Seguridade Sozialen zenbakiak hartu ahal ditugu be bai, Zuek egiten duzuen moduan alde, beraz, ehuneko 20a horretan jaitsita dago liberazio batetik bestera. Guk eskatzen genuena. Dena dela gitxi iruditzen zaigu, eta gehiegi iruditzen zaigu be bai, haiek eta Ganemosekoek kobratzen dutena. Eta zergatik gure interesetarako den Ganemosek liberazio bat izatea? Ze pentsatzen dugu, delegatuko dugu gure lana Ganemoseko bozeramaileen ala? Ez, guk ez daukagu, gui, legeak eskatzen du hori eta bermatzen du hori zentzu batean. Eta zentzu hori da oposizioari be emotea tresnak, bere politika eta oposiziozko politika egiteko. Protagonismo ematen zaio. Eta horrekin ados gaude. Eta suposatzen dugu be bai, PNV be bai ados egongo dela udalerrien legeak onartu genuelako elkarrekin. Eta hori hor sartuta dago. Beraz, inkongruentzia gitxi gure aldetik zentzu honetan. Zentzu honetan gitxi. Dirua dagoen tartean, gurekin ez dago inkongruentzia gehiegi. Eta apunte bakarra PSOEkoei, bakarra, esan da. Ah. Eta PSOEkoei bakarrik gauza bat esatea. Besteek, legislatura hasieran ez bazenuten hartu liberazio erdi hori izan zen arazo laboralagatik. Hori izan da lehengo egunean, bozeramaleen batzordean enteratu ginena. Gu bai pentsatzen genuen hasieran altruismoa zela, bai. Baina lehengo egunean bozeramaileak esan zuen, zelan beste zinegotziek arazoak dituzuela liberatzeko zuen lanetan. Hori bozeramaileak esan da lehengo egunekoa, eta horregatik planteatzen dela Joseani liberazio osoa egitea. Hori izan ziren bere hitzak lehengo egunean batzordean. Besterik ez. Eskerrik asko, Ana. Baiezkoa. Ezezkoa. Abstentziorik ez dago, ez da? Seigarren puntua. Propuesta formulada por la Junta de Portavoces al objeto de que se mantenga la línea de pasajeros pasajeras Sondika-Lutxana a la vez que la línea Lezama-Bilbao. Decir que, bueno, recordar o afirmar que efectivamente EH Bildu propuso una moción hace un mes para que se mantenga esta línea. En ese ínterin, yo creo que fue un poco antes, desde Alcaldía se mandó una carta al director general de Euskotren en el sentir de que se mantenga la línea una vez que se abra la línea 3 de metro y que la línea ferroviaria Lezama-Bilbao vuelva a su ser como estaban anteriormente. También se va a tener una reunión con el gerente, bueno, el director de Euskotren hace 2 semanas, y que llevamos esa moción, esa posible moción, a Junta de Portavoces. En Junta de Portavoces se trasladó, se debatió, se habló un poquito del tema, y lo que se ha hecho es modificar parte de esa moción y, bueno, y en acuerdo con EH Bildu y bueno, los equipos de socios de gobierno y con la presencia de los diferentes grupos políticos en la Junta de Portavoces, traemos esta moción para hacer petición a Euskotren para que mantenga la línea. Hoy mismo sale en los medios de comunicación, en uno de los medios de comunicación, que lo que pretendemos es eso, ¿no? Y sí decir que hay algún otro ayuntamiento que va a llevar esta moción, o se supone que va a llevarla, tanto Sondika como Derio, para apoyarla, ¿no? Sin más, no sé, la leéis o damos por... no sé cómo queréis hacer, ¿eh? Yo creo que lo tenemos claro todos. No sé si ¿eh? ¿Alguna intervención? Pues pasamos a votar esta moción, este documento. Baiezkoa. Pues por unanimidad se trasladará a la gerencia o dirección de Euskotren para que sea asumida. También es cierto que no he dicho que es una elevación que está también en Juntas Generales, con lo cual pues, será igual el foro donde mejor puedan trasladar en función de otros operadores, no solamente de Euskotren, sino de Bizkaibus o de otros operadores que tenemos en el territorio de Vizcaya, ¿no? Zazpigarren puntua, se propone la aprobación del convenio de colaboración para el ejercicio 2007, enero a marzo, a formalizar entre la Diputación Foral de Vizcaya y el Ayuntamiento de Erandio para la prestación del servicio público foral de residencias para personas mayores dependientes en el hogar Residencia San José de Erandio. Maite. Egun on. Como sabéis, traemos a este pleno la aprobación de la propuesta de convenio con la Diputación Foral de Vizcaya para las personas en situación de dependencia de la residencia. Esta vez va a ser solamente hasta el 31 de marzo. Seguimos teniendo 19 plazas concertadas El precio día es 77,88 y, como digo, es hasta el 31 de marzo. Seguramente luego, a partir del 1 de abril, más o menos, yo creo que va a ser un poquito más adelante, volveremos a traer otro convenio con la Diputación, porque las plazas que tenemos conveniadas ahora seguramente aumentarán. Entonces, pues bueno, sin más, fue tratado en la Junta Rectora de la Residencia el 24 de enero y con los votos a favor del Partido Socialista y el PP, el PNV no estuvo, y Ganemos y Bildu abstención. Eskerrik asko, Maite. ¿Alguna intervención? Ana. Bai. Bai, arduradunak esan duen moduan, azken urtetan eduki dugun konbenioa, baina ez dago aldaketa handirik. Aldaketa bakarra data da, epea da. Eta honetan daukagu bakarrik lehenengo 3 hilabetetarako izango dela. Zer gertatuko den gero, hori da galdera, apiriletik aurrera. Hor da, hori pentsatzen dugu dela hitz egin behar duguna. Dakigu, denok dakigu, zerbitzu sozialen kartera indarrean jarriko dela apirilean, printzipioz, ikusiko dugu. Baina kartera horrek zer esan nahi du, edo zer, aldaketa horrek, zer ekarriko du. Ba, ekarriko duena batez ere dira konpetentzien banaketa instituzioen tartean. Eusko Jaurlaritzak bereak ditu, diputazioak bereak edukiko ditu, eta udalek ere gureak edukiko ditugu. Eta gureen tartean ez daude udal egoitzak. Udal egoitzak printzipioz egoten dira diputazioaren eskutan. Orduan bai hitz egin beharko dugula apirilean. Badakigu, balorazioa, menpeketasunaren balorazioa eginda dagoela, San Jose egoitzan, zenbakiak aldatuko direla, alkateak esan zuen moduan lehengo egunean. Eta orain arte, ia plaza guztiak, erresidentziako plantzeak gehienak erabakitzen genuen udaletxetik edo gobernu batzordetik erabakitzen bazenuten zeintzuk sartuko ziren barrure, zeintzuk edukiko zuten lehentasuna, batez ere Erandioko jendea izan da, hemendik aurrera hori oso zaila izango dela. Ia plaza gehienak diputazioaren eskutan geldituko direlako. Eta orduan diputazioa berak aukeratuko du eta erabakiko du zeintzuk sartuko diren erresidentzia honetara eta zeintzuk ez. Beraz, gauzak aldatuko direnez, eta batez ere, udalek ere beste konpetentzia motak edukiko ditugulako, gu pentsatzen dugu, gu batez ere udaletxeetatik egin behar dena gure konpetentziak bete, konpetentzia lokalak bete. Hori lehenengoa eta lehentasuna izan behar dela. Eskatzen dugu, orain hilabete bat be bai edo lan, gutxi gora bera, ez dakit, justu noiz izan zen, mozio bat sartu dugu, EH Bildu moduan honen inguruan. Mozio horren, zera edo helburua da batez ere eztabaida hau zabaltzea. Pentsatzen dugu orain arte batzordetan ez dena egin, hilabete honetan egin beharko zena. Ez dio zuek ez duzula egin, esaten dugu batzorde informatibotara ez duzuen ekarri debatea ekarri behar dela. Jakin beharko genuke gure konpetentzien tartean zeintzuk betetzen ari diren momentu honetan, zeintzuk radiografia bat behar dugu, eta radiografia hori egin ostean, edo konpartitu ostean, ez dinot egin barik dagoenik, baina konpartitu barik hori bai dagoela. Hori egitean markatu beharko dira lehentasunak. Guk pentsatzen dugu, eta pentsatzen dut denok, berdin, kartera hau martxan jartzea prozesu bat izan behar dela. Eta gu gure mozioan, nahiz eta esan eta argi esaten dugula, pentsatzen dugu udal egoitzak diputazioen eskutara pasatu behar direla, IFAS zerbitzura, publikoa eta bere etorkizuna ziurtatzeko, era bakarra ziurtatzeko pentsatzen dugu dela. Ez dugu planteatzen bez, egun batetik bestera, egin beharko direna karteraren aldaketa guztia. Bai, izan behar dela prozesu bat. Ikusi behar da lehenengo graduko, menpeketasuna daukatenarekin zerekin. Gaur egun legeak esaten duen arabera, erresidentziak egoitzak ez dira lehenengo graduko jendearentzat, bigarren eta hirugarrenekoentzat baizik. Holako aldaketak, pentsatzen dugun, baino sakonago izango direla edo sakonago izan beharko zirela. Beraz, baietz esango dugu, konbenio honi, dagoen moduan ipinita, eta eskatzen duguna da zabaltzea debate hori eta eramatea debate hori batzordara, eta denon artean zerbitzu sozialen kartera berrietaz eta udal egoitzaren etorkizunari buruz be ea berba egin ahal izateko. Juana. Yo solo recuerdo una cosa, que estamos diciendo a ver si luego va a ser la Diputación la que permita o no permita entrar a una erandioztarra en la residencia, qué va a pasar con los que están allí. Eso está ocurriendo a día de hoy, hace un año, hace 10 y hace 12, con los 19 que estamos conveniando, con los 19, no, pero déjame aclararlo, porque tú haces tu afirmación, pero no aclaras bien, y la gente que está aquí no lo sabe. Esta situación se está dando ahora con los 19 conveniados, y no nos va mal. No nos va mal, porque en ningún momento la Diputación nos ha obligado a sacar a nadie ni a entrar a nadie. O sea, que los 19 que están ahí, si no recuerdo mal, y si no estoy errado, son erandioztarras. Solamente aclarar eso. Baiezkoa. Ezezkoa. Abstentziorik. Zortzigarren puntua, se propone la adhesión al sistema de adquisición, centralización, centralizada, central, de contratación foral de Vizcaya, creada y regulada mediante el Decreto Foral número 125/2016 del 20 de julio del 2016. Claro. Bueno, mediante la aprobación de este punto dentro del orden del día, lo que se pretende en esencia es la firma de un convenio con la Diputación Foral de Vizcaya, donde se nos brinde la oportunidad como ayuntamiento de adherirnos a un servicio de nueva implantación como lo es la contratación centralizada de compras. Al respecto, y con carácter previo, debe decirse que son múltiples en esta materia los preceptos normativos que realizan un llamamiento expreso, directo, incluso podemos calificarlo incluso de imperativo, al criterio de eficiencia que debe regir en toda contratación pública. Como claro ejemplo, la Ley 30/2007 de contrato del sector público, refundida en el año 2011 con el Real Decreto Legislativo 3/2011 o la Ley 2/2011 de Economía Sostenible, sin ir más lejos. Debe decirse también, en clara interrelación con lo expuesto, que son múltiples los pronunciamientos legales al albur de ese principio de eficiencia que impulsan en cierto modo, de manera, una contratación centralizada en los entes públicos. La Directiva 2400/24 del Parlamento Europeo y del Consejo, la Ley 27/2013 de racionalización y sostenibilidad de la Administración local, o incluso la propia Ley de Bases en sus disposiciones adicionales. Pues bien, fruto de ese ordenamiento jurídico imperante, la Diputación Foral de Vizcaya, mediante Decreto Foral 125/2017, tal y como ha comentado el alcalde, crea y regula la composición de la Central de Contratación Foral de Vizcaya para todos aquellos expedientes de contratación, tanto de la propia Diputación, así como de aquellos ayuntamientos y o entes que libremente decidan adherirse a este servicio. En esencia y para el derecho, la Central de Contratación es un poder adjudicador que realiza actividades de compra centralizada y eventualmente actividades también de compras auxiliares, tanto para sí como para otros poderes adjudicadores, como pudiera ser el propio Ayuntamiento de Erandio, mediante la fórmula de la interrelación de los acuerdos marco. Es decir, que mediante un convenio previo, este que hoy estamos tratando, el Ayuntamiento de Erandio se autobrinda la oportunidad de poder trabajar de un modo genérico con la propia Diputación, y será en momentos posteriores y concretos cuando, tras la decisión de interés sobre un contrato en particular, deleguemos de alguna manera el trabajo en la propia Diputación mediante estos acuerdos marco, con la única limitación para el Ayuntamiento de la autorización y disposición del gasto, así como la ordenación del pago. En ese momento el Ayuntamiento será el que opte o no por esta fórmula si le interesa ese contrato en particular. Entrando en los claros beneficios de esta fórmula, al menos son 6. La reducción de costes por el volumen de compra, ley de la oferta y la demanda pura y dura, la mayor transparencia y seguridad en la contratación, la reducción de la burocracia administrativa, el fomento de medios telemáticos, electrónicos e informáticos, la reducción de costes administrativos y la simplicidad de los procedimientos. Para concluir, debe decirse que este punto fue tratado y dictaminado a la mesa de contratación del pasado 3 de febrero, con el siguiente resultado. EAJ-PNV a favor, Ganemos Erandio, Partido Socialista y Partido Popular, abstención, y no estuvieron presentes en la mesa EH Bildu ni el concejal no adscrito. Eskerrik asko, Egoitz. Intervenciones? Marga. Eskerrik asko. Desde el Grupo Municipal Ganemos Erandio estamos a favor de mancomunar los servicios. Pero como tantas veces por parte de este equipo de gobierno, se nos presentan los temas a tratar tarde y a última hora. En el mes de, Este decreto foral se aprobó el 20 de julio del 2016 y nos llega ahora, en el mes de febrero. cuando finaliza el plazo para poder adherirnos. Nos lo presentáis con grandes lagunas. Por ejemplo, ¿cuál va a ser el criterio por parte de Diputación para seleccionar a los licitantes? ¿Qué clase de contratos se van a realizar? No vemos cláusulas que protejan a los y las trabajadoras, al medio ambiente, etcétera. Nos decís que una vez adheridos, el ayuntamiento va a poder decidir si contratamos por mediación de Diputación o no. Y nos decís además que el que va a decidir eso es el delegado del área a la que corresponda, sin concretar cómo va a ser la participación en la toma de decisiones por parte del resto de los grupos municipales. Son demasiadas dudas para poder dar nuestro voto afirmativo. Por lo tanto, en este punto nos vamos a abstener. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marga. Ana. Bai. Gu bai EH Bildu moduan zalantza batzuk baditugu. Egia da, hau martxan, beste herrialdeetan martxan jarri izan dela, pasaden legislaturan, Gipuzkoan adibidez. Baina be bai pentsatzen dugu daudela ezberdintasun nahikotxo bata eta besteen artean. Helburua zein den, konpartitu ahal dugu, helburua zein den, erosketa zentralarena. Baina helburuarekin batera tresnak jarri behar dira, tresnak eta zutabe batzuk eduki behar dituzte, jakiteko zelan egingo diren gauzak. Eta honen inguruan badago beste dekretu bat, erosketa zentralak garatzen duena, zelan izango diren kontratazioak eta zelan izango diren erosketa horiek. Hori urtarrilan, pasa den hilabetean, diputazioak ateratako dekretua. Eta hor bai azaltzen direla, ze klausulak eta ze gauzak egongo diren eta zeintzuk ez. Eta esaten dugu guk zalantza ditugula, batez ere, eta nik uste dut nahiko argi gelditu dela bai espedientean eta orain be arduradunak esan duenarekin, zein den honen helburua. Helburu ekonomizista hutsa ikusten dugu zentzu honetan. Eta oso adierazgarria da, adibidez, begiratzea, dekretu honen, Bizkaiko dekretua eta begiratzea Gipuzkoako dekretua. Adierazgarria da batez ere sarreran. Zelako ezberdintasuna dago sarreran. Hemen, Bizkaikoan agertzen delako denbora guztia dirua aurreztu behar duguna, efizientzia, lortuko dela, ez dakit zer, helburu ekonomizistak dira markatzen direnak. Irakurtzen adibidez Gipuzkoakoan zer gertatzen dela, zein den helburua, eta gero helburua edukita gero, claro, tresna jarri behar dira. Hango helburua eta erosketa publiko kolektiboa arduratsua. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da, erosketa egiteko orduan, tokiko ekonomia suspertzeko balio behar izan duela, langileek lan baldintzak, bermatu behar dituela, genero berdintasuna, hizkuntza eskubideak, inguru arduratsua izatea, eta arduratsu be bai fiskalitatearen ikuspuntutik. Hori dena deitzen dira klausula sozialak. Eta Bizkaikoa be bai, eta hona ekarri duzuena be bai, kontenplata ditu. Izenburua berdina dira, Gipuzkoakoa hartuta, Bizkaikoa hartuta, ia eskema berdina dauka, izenburua guztiak ia berdina dira. Segurasko Gipuzkoakoa be izango da ez dakit nongo berdina eskema. Ez dinot hori izango direla lehenengoak. Baina, tituluak kenduta eta eskema kenduta, gero barrukoa, edukina ikusten badugu, ikusten dugu bere osotasunean ez duela hartzen klausula sozialak, Bizkaiko diputazioak. Eta hori da gu pentsatzen duguna bermatu behar dena. Zer gertatzen da bestela? Ikusten badugu bakarrik, ikuspuntu ekonomizista batetik, gertatzen dena da, hola, berez, zenbat eta kontratu eta zerbitzu handiagoa izan, enpresak handiagoak, edukiko dute erreztasun gehiago aurkezteko eta txikiak gutxiago. Zenbat eta kontratazio handiagoa izan, berma gehiago eskatzen dira instituzioetatik. Bai garantiak, bai papeleo, bai bestea, bai errekurtsoak eduki behar dituztenak, entre enpresa txikiek ez daukatenak. Zenbaketa handiagoak izan, txarrago suspertzeko tokiko ekonomia. Hori aukera daude egiteko, argi egon da. Argi egon da hori dela helburu bat edo helburu bat izan behar dela, badaude tresnak hori egiteko, Gipuzkoan egin den moduan, hemen Bizkaikoan ez daude jasotak. Lote txikitan izatea kontua, kentzea berma batzuk, badaude gauza batzuk ipinita be, Bizkaiko dekretuan, ez denak. Pentsatzen dugu be bai, holako prozedurarekin edo holako fororekin, Egiten duguna, badakigu voluntarioa dela, eta horregatik hona ekarri duzuela, udalak voluntarioki sinatuko du konbenio hori. Baina nahiz eta voluntarioa izan, argi, jakin behar dugu gure ahalmenak erabakitzeko udal autonomia murriztuko dela. Hori, nahiz eta voluntario esan, hori gertatzen dela. Zergatik? Ba, azken baten erabakiak eta kontratazio prozedura osoa diputazioaren eskutan geldituko dela. Fiskalizatzeko tresnarik ez du edukiko udalek, ez dute edukiko. Edo momentuz ez daude markata. Ez du esan nahi, hau, definitiboa izan behar denik. Be bai, puntu hau ikusten dugu prozesu bat bezala. Eta erosketa zentrala be bai. Eta moldatu beharko dira. Ez dugu pentsatzen dagoen moduan bakarrik egon behar direla. Sakondu, klausuletan eta aldatu behar den guztiak. Hori esaten zuten teknikoek ere. Eske Bizkaikoa da lehenengo aldia egiten dela, horregatik gauza batzuk oso orokorrak izaten dira. Bale, ba, zehazteko ordua etorri beharko da. Eta nik pentsatzen du be, guk pentsatzen dugu hori udaletxetik ere hori aukera dagoela egiteko. Eta dago aukera egiteko zentzu batzutan, bai agertzen delako lege honetan eta dekretuetan, udalek daukate gero aukeraren bat daukatela, irizpide propioak sartzeko. Eta hori izan beharko zan, lan importantea udaletxetik. Amaitzeko eta laburpen moduan, ez dugu kontrako boto emango, ez dugu aldeko boto emango bez, zalantzak ditugulako, bai helburu batekin ados egon gaitezke, baina zelan, garatzen ari den eta zelan jorratzen ari den momentuz behintzat, ez dugu bere osotasunean ikusten era integral batean, begiratu behar den moduan. Nahi badugu benetan hau izatea, administrazio publikoa izatea eredugarri, eta hori pentsatzen dugu guk esan behar dugula, administrazio publikoak. Beraz, klausula sozialak zehaztu behar dira, eta zehazteko aukera eta tresnak baditugu. Idatzita dago toki askotan, bakarrik hona ekartzea izango zen kontua. Sí, Rafa. Bai, mila esker. No voy a repetir los argumentos que se han ido exponiendo, que cada uno y cada una reflexionará sobre ellos, pero sí que parece que las cláusulas sociales no se aseguran, no queda absolutamente claro, y luego a nivel local, por si no queda claro todavía, si de repente se negocia algo por esta central de contrataciones, y como bien había dicho Egoitz, el ayuntamiento podría decidir, bueno, pues no estamos o no continuamos, tampoco queda claro en qué punto se puede decir, porque no se va a perjudicar a 17 ayuntamientos que quieren hacer mediante la central de contrataciones papel higiénico. Entonces, si nos retiráramos uno o dos, al resto esa negociación se les rompería. Es decir, en algún momento se pedirá un vínculo más fuerte de los ayuntamientos cada vez que se firma algo así. Si no, no tendría mucho sentido negociar algo que a posteriori cualquier mesa de contratación, que ese es el otro tercer punto que no me queda muy claro, cuál sería la autoridad de la mesa de contratación en cada uno de los momentos del proceso de contratación. Estas son algunas de las dudas, por no repetir, digo, y porque más dudas de las que tenía antes se me han quedado después de oír la exposición. Mila esker. Eskerrik asko, Rafa. ¿Alguna otra intervención? Bueno, por mi parte, varias cuestiones. En cuanto a lo vertido por el grupo municipal de Ganemos, nuevamente han vuelto a hacer el milagro de los peces y los panes. Todo lo que es positivo para el resto del universo y parte del extranjero, según se pasa por esa puerta, parece que es negativo. Yo particularmente no lo entiendo así por varios motivos. Bueno, el primero de ellos, lógicamente, está claro del estudio pausado del expediente administrativo que ni os lo habéis mirado. Eso está clarísimo. Habéis dicho que el equipo de gobierno lo ha llevado a la mesa de contratación tarde y mal. No, cuando correspondía. Pero lo mismo que este ayuntamiento, un montón de ayuntamientos, y además me consta también que el Consejo, no, el CTB, Consejo de Transportes, el otro día. En ese sentido, digo que no os habéis mirado el expediente administrativo porque desde luego se ha trabajado a nivel técnico, se ha trabajado con el propio secretario de la mesa de contratación, yo no sé si el secretario general también ha acudido a diversas charlas que se han ofrecido desde Diputación, y el momento procedente era ahora. Era ahora. No era ni antes ni después, era ahora. En cuanto a los criterios de adjudicación por parte de la Diputación, habrá que atender al contrato en concreto y, desde luego, pongo la mano en el fuego porque van a cumplir la ley de contratos del sector público, porque es que están obligados, lo mismo que estamos obligados nosotros. Con lo cual, el criterio va a ser ese. En cuanto a la gestión de cada uno de los delegados, pues lógicamente es una cuestión de decisión política. Cada uno de los delegados verá si le interesa o no en ese momento concreto, pues adherirse al convenio marco para esa contratación en particular. Pero por los motivos, en primer lugar, de lo que decíamos el otro día, de propio interés, es decir, porque tú como ayuntamiento quizás estás interesado en ese momento dado en que la contratación no salga del término municipal de Erandio, porque hay un sector que lo esté pasando mal. Lo dijimos el otro día. Y en segundo lugar, porque quizás los criterios que tenga Diputación para esa contratación concreta al Ayuntamiento de Erandio no le pueden llegar a satisfacer. Y eso es una cuestión de gestión política. Y la oposición todavía no gestiona, fiscaliza la gestión. Dicho eso, entrando un poquito en la evaluación de EH Bildu, en cuanto a las cláusulas sociales, hasta donde yo sé, han sufrido un varapalo judicial en en el territorio histórico de Vizcaya. Creo que se hizo un modelo de cláusulas sociales, se les acudió vía judicial, ahora mismo no sé cómo está. Y lo digo porque en su momento yo intenté arbitrar un modelo de cláusulas tipo para incorporar a todas las licitaciones junto con el secretario de la mesa y me dijo que fuera prudente y cauto, porque probablemente nos podían llegar a recurrir. Aún así, hay que decir que en cuanto a las cláusulas sociales, no es motivo ni del convenio de adhesión ni del propio convenio marco específico. Será motivo, en su caso, del pliego que vaya a regir la contratación. Me consta que Diputación Foral de Vizcaya, desde luego, está trabajando en un modelo tipo de cláusulas sociales, si no la tienen ya, por lo que te digo, con esa reserva del varapalo judicial. En ese sentido, por mi parte, yo creo que poco más voy a poder aportar, salvo decir que exclusivamente no se busca la economicidad, sino se busca la eficiencia. La eficiencia es algo más que propiamente economicidad. Está perfectamente fundado en el convenio, está perfectamente fundado en el elenco y la batería de normativas que he postulado, incluso a nivel europeo. Es decir, porque esto no se le ocurre a alguien en Euskadi, ni en el Estado español, se le ocurre a alguien también en Europa. Con lo cual, pues bueno, esa es la senda que entendemos que debemos seguir. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Yo a veces se hace una reflexión, a veces se insta, ¿no? O tenemos como reflejo o como espejo a otros territorios históricos, como es el de Guipúzcoa, para estas cosas. Y luego no nos fijamos en Guipúzcoa cuando en el punto anterior hemos estado hablando de la cartera de decretos. No nos fijamos cuando hemos aprobado el IBI, que Guipúzcoa nos adelanta. Hasta la Real Sociedad va por delante del Atleti. Hasta la Real Sociedad va por delante del Atleti. Fíjate, joder, es que son más listos que nosotros. Son más listos que nosotros, la verdad es que sí. ¿Alguna otra intervención? Sí, Ana. Bai, esaten zenean ia klausula sozialak eginda dauden ala ez, gu jakinda argitaratuta dago dekretu hau orain urtarrilean, urtarrilaren 27an, uste dut dela, Bizkaikoa, ez dakit data horretatik orain arte, 3 aste honetan berriro aldaketak edukiko dituen ala ez, baina data horretan ja badaude. Eta han bai, barkatu, agertzen direla. Eta bakarrik adibide bat jartzea. Esaten dugunean ikuspuntu ekonomizistatik begiratzen direla gauzak, adibide bakar batekin adibidez egingo dugu. Hemen konbenio honen arabera planteatzen duguna da, edo planteatzen dena da, erosketa zentralak egitea, zenbat eta handiagoak izan. Zerbitzu bat adibidez, diputazioak eskaintzen duena da, bulegoko materiala erostea. Adibide bat, 8 edo 9 edo 10 bat, eskaintzen ditu eta hori da bat. Eta guk esaten dugu orduan, ez badugu ondo zehazten klausula sozialak hemengo ekonomia berpizteko, ze aukera edukiko dugu erosteko papera, boligrafoak hemengo liburu dendan edo erostea Kanadako ez dakit nondik ekarritakoa. Zenbat eta handiagoak izan eta tresnarik ez badira jartzen hori mozteko holako arriskuak edukiko ditugu. Horregatik esaten dugu ikuspuntu ekonomizista batetik ikusita dagola. Horren aurrean ez dagolako momentuz behintzat, neurriak jarrita hori ekiditzeko. Eta guk pentsatzen dugu, honen importanteena izan behar dela, eredugarri izatea administrazioak, eta esatea erosketa zentralak arduratsuak, ez merkeenak bakarrik, arduratsuenak izan behar dira. Eta guk ez daukagu inolako lehiarik, Euskal Herriko inolako beste alderdi. Herrialdeekin, eh? Berdin, Nafarro, Zuberoa, Nafarroa edo Araba. Eta Gipuzkoa, eta pozten gara gainera bai Erreala ondo egotea, eta beste talde guztia be bai ondo egotea pozten gara, eta ia Athletic be gaur irabazten duen. Osea. Eskerrik asko, Ana. Yo decir una cosa. Habrá contratos que nos inciten a entrar y habrá contratos que no. Pero fijaros, por ejemplo, en electricidad, en abastecimiento de electricidad. Si se llega a que el consorcio de transportes, que el otro día estuve en una ponencia, que soy presidente, y que se aprobó esta adhesión y que se aprobará supuestamente en el Consejo General del día 28, del martes de Carnaval, fijaros si se llegan a incluir ahí, perdón, unos, no sé si todos los ayuntamientos, porque aquí estamos hablando de Erandio, pero imaginaros que el ayuntamiento de Arrieta, que no tiene capacidad como para poder desarrollar esos tipos de contratos, Arrieta, Gamifica, que están con, y lo digo porque están con nosotros en la zona del decreto de cartera, Gamifica, Arrieta, Fruniz, fijaros, Mangolvidad, el Txorierri, fijaros en lo que se puede conseguir adhiriéndonos en este formato. Larrabetzu, que está gobernado por EH Bildu, y que te vengan y que te digan, mira, es que en electricidad va a bajar no sé cuál el costo, que no tengo ni idea, no soy técnico, o en telefonía. Nos ha pasado aquí. Hemos sacado la licitación hace un año, si no recuerdo mal, o dos, el tema de telefonía, y una operadora bajó casi el 60%. Imaginaros a nivel de Vizcaya, para municipios pequeños. Eso yo creo que, no sé, cuando decimos es que nos abstenemos, bueno, pues absteneros bien, o decimos que no, perfecto. Pero fijaros en esos qué van a decir. Larrabetzu va a decir que no, igual sí. Pues bueno, que saque el contrato de electricidad, a ver que... Yo, es que hay cosas que no las entiendo, pero bueno. A veces nos reflejamos en otros territorios, en otros formatos, y luego resulta que criticamos lo que se puede mejorar. Seguro que sí, seguro que se puede mejorar esos tipos de contratos. No sé si vamos a comprar el papel a nivel de Vizcaya, seguramente que no. Pero un contrato de electricidad seguramente que sí. Un contrato de telefonía que nos resulte más económico, seguramente que sí. Además, contratos que no tenemos ni idea, que no tenemos técnicos que puedan decir qué pliego sacamos para la electricidad o para los seguros, que los tenemos aquí, pero que, si se puede mejorar, como reflexión, sin más. Pasamos a votar. Baiezkoa. Ezezkoa. Abstentziorik. Punto 9. Se propone la aprobación del tercer plan de igualdad de mujeres y hombres en el municipio de Erandio en el periodo 2017-2019. Bai, en cumplimiento de la legalidad vigente en materia de igualdad y desde la profunda convicción de que la apuesta por la igualdad redundará positivamente en la ciudadanía, se ha elaborado el tercer plan para la igualdad de mujeres y hombres, basado en la evaluación del segundo plan y el diagnóstico de la situación de igualdad realizados en 2016. En el proceso de evaluación del segundo plan han participado el personal político y técnico de todas las áreas del ayuntamiento, el equipo de trabajo del Consejo de Mujeres para la Igualdad y otras asociaciones del municipio. En este caso, el proceso ha sido más participativo que en otras ocasiones. Se ha puesto en marcha un proceso de reflexión con la ciudadanía, personal técnico y político, con el que se ha enriquecido el diagnóstico y propuesto algunos objetivos y acciones que recoge el plan, que consideramos idóneas para el logro de los objetivos propuestos y una batería de indicadores de evaluación que permitirá evaluar su grado de implementación y los resultados obtenidos. Según establece la Ley Orgánica 3/2007, el pleno reconocimiento de la igualdad formal ante la ley supone un paso insuficiente a día de hoy. Y es que hoy en día la violencia de género, la discriminación salarial, la discriminación en las pensiones de viudedad, la todavía escasa presencia de las mujeres en puestos de responsabilidad política, social, cultural y económica, o los problemas de conciliación entre la vida personal, laboral y familiar muestran cómo la igualdad plena y efectiva entre hombres y mujeres es todavía hoy una tarea pendiente que precisa de nuevos instrumentos jurídicos. Creemos firmemente que hoy es necesario promover la igualdad real entre mujeres y hombres, haciendo especial hincapié en la concienciación y la superación de los obstáculos y estereotipos que impiden alcanzarla. La Ley 4/2005 para la igualdad de mujeres y hombres del Gobierno vasco, en su capítulo 1, artículo 15, establece que los ayuntamientos aprobarán planes o programas para la igualdad de acuerdo con las líneas de intervención y directrices establecidas en la planificación general del Gobierno vasco y garantizarán, mediante los recursos materiales, económicos y humanos necesarios, que en cada uno de los departamentos, organismos autónomos y otros entes públicos dependientes o vinculados se ejecuten de forma efectiva y coordinada las medidas previstas en los mencionados planes y en esta ley para la igualdad de mujeres y hombres. Con este fin se ha pretendido fortalecer el modelo de gestión del plan para su implementación. En ese sentido, aunque la principal estructura de coordinación del tercer plan será el Servicio de Igualdad, habrá otras, como por ejemplo una comisión de ciudadanía que se contempla en el propio plan, la mesa de trabajo por la igualdad a nivel interno, que se ha impulsado en esta legislatura y que creemos que puede ser una herramienta muy interesante a la hora de desarrollar políticas de igualdad dirigidas a mejorar el funcionamiento interno del ayuntamiento y por último el Consejo de Igualdad, que se prevé mantener la estructura y fortalecerla, abriéndola a la ciudadanía. El tercer plan para la igualdad se enmarca dentro del plan de legislatura 2015-2019 del Ayuntamiento de Erandio, que propone una reestructuración organizativa del ayuntamiento en tres áreas, como ya se ha señalado en otras ocasiones, en las que se integra la acción del gobierno municipal, organización, ciudadanía y territorio. El fin de ello es, entre otras cosas, transformar la organización y gestión municipal orientándola hacia la mejora continua de la calidad de los servicios. En cuanto a este plan, se caracteriza por establecer cuatro ejes, siguiendo las pautas del sexto plan para la igualdad de mujeres y hombres del País Vasco. Los cuatro ejes son gobernanza a favor de la igualdad de mujeres y hombres, empoderamiento de mujeres y cambio de valores, organización social corresponsable y violencia contra las mujeres. Por otra parte, cada eje está compuesto por unos objetivos y a su vez por unas acciones. Por último también, dar las gracias a todos los concejales de los grupos políticos aquí representados que han puesto su granito de arena en este plan, como la concejala del Partido Popular, los concejales de EH Bildu, Ganemos, Partido Nacionalista Vasco y Partido Socialista. También agradecer a las personas de los diversos departamentos municipales, del personal del comercio, euskara, acción social, salud pública, empleo y promoción económica, urbanismo y servicio de adicciones. Agradecer también las propuestas de las asociaciones de mujeres de Altzaga, la asociación de Astrabudúa, Goikoa y la Choco Feminista. Y por último, agradecer también a las asociaciones que han participado en este proceso, que han sido la Comisión de Fiestas de Astrabudúa, la Comisión de Fiestas de Altzaga, Erandioko Betiko Emakumeak, Lutxana Arraun Elkartea, Asociación de Comerciantes de Astrabudúa, Comercios Unidos de Erandio, Trabu Dantza Taldea, Uztargi Dantza Taldea, Berbots Erandion Euskaran, Gautxori Kelly Taldea, Asociación de Jubilados de Altzaga, Goialde Euskal Dantza y las mujeres que participaron el año pasado en el diagnóstico de mujeres migradas, que se hizo por primera vez. En este sentido, el borrador del tercer plan de igualdad del municipio de Erandio se debatió y dictaminó en la comisión de este mes de febrero. Y el dictamen fue a favor por parte de EAJ-PNV, PSE y PP, y la abstención por parte de Ganemos Erandio, EH Bildu y el concejal no adscrito. Eskerrik asko. Arantxa. Egun on. Cualquier plan de igualdad en la que se vea involucrada tanto la ciudadanía como los agentes sociales o las asociaciones, nos parece que es un gran paso hacia adelante a la hora de conseguir la igualdad. Pensamos que vamos a cambiar nuestro voto, nuestro posicionamiento en pleno en la comisión por un voto a favor, o sea, afirmativo, esperando que este tercer plan de igualdad sí, de verdad, sirva para mejorar lo que propone. Gracias. Eskerrik asko, Arantxa. Bai. Bueno, gu gure partetik, berdintasunerako hirugarren planak barnebiltzen dituen neurriekin eta norantzarekin ados egon arren, iruditzen zaigu planak hutsune nabarmena duela. Plan osoan zehar azaltzen diren neurrietan, fijatzen baldin bazarete, gehienetan teknikaria eta teknikariaren teknikaria agertzen dira arduradun gisa. Honek zer esan nahi du? Lana bikoiztu egiten dela eta ezertarako bez. Zertarako behar dugu teknikariaren teknikaria? Hau berdintasun zerbitzua martxan jarri zenetik gertatzen da, eta badira 10 urte, oker ez banabil. Ez dauka inongo zentzurik berdintasun zerbitzua kokatzea enplegua sustatzekoa izan behar zuen behargintzaren baitan. Gure ustez berdintasun zerbitzuak izaera propioa behar du, eta honekin batera teknikaria udal organigramaren baitan kokatzea eskatzen dugu. Posiblea eta beharrezkoa dela uste dugu. Kultur teknikaria, hirigintzako teknikaria edo hizkuntza teknikariak ditugun moduan. Bestalde, aipatzea ez zaigula bat ere gustatu egin den prozesua. Behintzat amaiera. Otsaileko batzordean planaren borradorearen inguruan eztabaidatuko genuela uste genuen. Baina ikusi dugu soilik EH Bildutik eta Emakumeen Kontseilutik egin dizkiogula ekarpenak planaren borradoreari. Batzordean edukien inguruko eztabaidarik ez zen egon. Eta gainera egun horretan ia ordubete berandu hasi genuen bilera. Datozen 3 urteetan lantzekoa izango dena arineketan onartuko dela iruditzen zaigu. Gauzak ez dira ganoraz egin. Nahiz eta arduradunak eskerrak emon Erandio erdiari, iruditzen zaigu guztiz ondo ez dala egin. Beraz, lehen esan dudan bezala, planaren norantzarekin ados egon arren, gure aldeko botoa ez da egongo. Eskerrik asko, Iker. Egun on. Maiatxan, bigarren planaren ebaluazioa eta diagnostikoa hasi eta urriaren 3garrenaren diseinua egin zen. Berdintasuneko delegatuak aurkeztutako 2017 eta 2019 bitarteko plan honetan, helburu zehatza daukagu, emakume erandioztarron bizi baldintzak hobetu. Plan honen potentzialtasuna, zeharkakotasun eta partaidetza printzipioetan oinarritu dela diseinua da. Proiektu honen lantzea udaleko teknikari, politikari eta herriko elkarteen eskutik etorri da. Hemendik ere gure esker onak. Zoritxarrez, parte hartutako pertsonen artean 93% emakumeak izan gara. Bertan, planteatzen diren ekintzak zeharkakotasuna oinarritzat, hainbat sail hartzen dugu parte karguaren izenarekin eta zein urtean landu behar den zehaztuz. Aurrerapauso garrantzitsua da udal honen egituraren funtzionamendurako. Egitura berri honetan ere, talde ezberdinak sortu dira, eta seguru eramandako dinamika kritikatu daitekela. Baina gertaerak hor daude eta berdintasun zerbitzua eta berdintasun kontseiluaz gain, herritartasun batzordea, kultura, euskara, gazteria, kirola, osasuna, ekonomi sustapena eta merkataritza, hezkuntza eta herritar partaidetza barne hartzen duena sortu da era transbertsalean berdintasuna lantzeko, eta pasadan urtean sindikatuak eta alderdiak konformatutako berdintasun mahaia udaleko barne funtzionamenduaren jarraipenerako eta protokoloak egin ahal izateko. Bakoitzaren bozka errespetatzen dugu, abstentzioa edo posicionamiento en pleno arrakastatsu hori entzuten dugunean. Gure bozka baiezkoa izango dela argi daukagu, baina gure lehenengo helburu herritarrak direla, ez dugula ahaztu behar azpimarratu nahiko genuke. Zerbitzu egokiaren eskaera egiten dutelako eta ez udalaren egituraren aldatzearena. Lana ez da bikoizten. Bata teknikari moduan lan egiten du eta bestea koordinatzaile moduan. Gainera, azpimarratu duzue, azkenengo batzorderako zeuek bakarrik izan zaretela ekarpenak egin duzuenak. Baina sindikatuak eta alderdiak konformatutako berdintasun maila horretan ere, ekarpen garaian LAB eta Eusko Alderdi Jeltzalea izan gara bakarrik ekarpenak egin ditugunak. Orduan, gauza guztiak, esan behar ditugu, bakarrik hori. Eskerrik asko. Vamos a pasar a votar. Yo no sé si el plan de igualdad será un elemento base para la conciliación familiar, como se habla, o para otras cosas, pero a veces las situaciones personales te hacen que la conciliación familiar, en mi caso, sea la que es. Pero bueno, baiezkoa. Ezezkoa. Abstentziorik. Eskerrik asko. Pasamos al punto 10. Declaración del Día Internacional de las Mujeres, propuesta por Eudel, 8 de marzo, 8 principios para una representación equilibrada. Y luego hay, dentro del punto 10, una moción alternativa presentada por EH Bildu. Yo, antes de que, no sé si la vais a leer, ¿lo vais a leer? O se debata, sí, recordar una cosa, hoy, según venía aquí, ¿no? Llevan ya 16 mujeres que han sido asesinadas por sus compañeros, compañeras, en dos meses. Prácticamente creo que llevamos una década o más de una década sin estos datos. Es impresionante. Es real, ¿eh? Es un dato real, ¿eh? Que lo han dicho hoy a la mañana. Joaquín, no. Hona ekartzen dugun adierazpen proposamena, espero dugu proposamen moduan ez geratzea eta alderdi guztion baiezkoa lortzea. Legegintzaldi hau hasi zenetik, akordiotara heltzea kostatzen ari zaigu. Dirudienez, aurreko legegintzaldietan gertatutakoaren ezberdin. Kontu horiek, tamalez, euskara eta berdintasun kontuetan gertatzen ari da, baina hau aldera utziko dugu, gure berdintasun gaur, berdintasun alorrean akordatzea tokatzen zaigulako. Pleno honetako 10. puntuan bi idazki aurkitu daitezke, Eudeletik datorrena eta EH Bilduk aurkeztutakoa. Hau lehen komentatutakoarekin erlazionatuz eta beste batzuetan komentatutakoarekin jarraituz, Eudelen sartuta gaudela alderdi guztiok eta gehien adostutako idazkia dela, gure logika esaten digu Erandioko udalean dauden alderdi batzuk esfortzua ere egin beharko zutela idazki bateratu batera heltzeko. Hemen gaudenok dakigula gizarte ekintzako batzordean bi idazki hauek aurkeztu eta bozkatu ziren. Eudelekoa guztion baiezkoa EH Bilduk izan ezik bozkatu zuela, eta EH Bildurenari baiezkoa bakarrik Ganemos atxiki gabeko zinegotzia eta aurkezlea bera. Datu hauek aurkezten ditugu bidai honetan argia bilatzeko xedez, eta hemendik ondorioak atera dezakegulako. Honen harira, gure bozkak mantenduko ditugu. Edukietan sartuta, Eudelek aurrerapauso bat suposatzen dutenak hartzen ditu barne. Emakume eta gizonezkoen ordezkaritza erabakiak hartzeko organoen oreka egotea emakume eta gizonen artean. Ordezkarien eskumen banaketaren forma estereotipatuak bertan behera uztea mekanismo batzuekin. Sexuaren araberako estatistikak publikoak egin. Emakumeen parte hartze espazio eta sareen indarketa, udalerriko emakumeen ahalduntzea eta parte hartze soziopolitikoaren sustapena. Herritar partaidetzan genero ikuspegitik gauzatzea eta lan guzti hauek lantzeko baliabidez hornitzea. Gaur egun, Erandioko udalak dituen datu batzuk aurkeztu nahiko genituzke. Bozeramaileen 80% emakumezkoak gara eta aldaketa izan arte 100%. Gobernu batzordean 42% emakumeak gara. Korporazio osoaren 47,6% emakumeak gara. Alderdika. Eusko Alderdi Jeltzalearen 44% emakumeak gara. Ganemosen orain 66% eta lehen 50%. PSOEn 50%, EH Bildun 33% eta PPn 100%. Adierazpen honetan agertzen den 40ak kasu guztietan datua hobetzen da udaleko organo politikoetan. Aurrera jarraituz, emakumeren rola hezkuntzaren inguruko arloetan erlazionatu izan zaio historikoki, eta gizonarena obra eta enpresaren kudeaketarekin eta ez udalaren barnean soilik. baizik eta era orokorrean. Gure kasuan, gobernuko emakumeak gizonarekin erlazionatu omen diren arloak kudeatzen ditugu, eta aldrebes ere. Funtzio publikoa eta diruzaintza, auzoen obretako beharrak eta ekonomi sustapena emakumeak kudeatzen dugu. Eta hezkuntza, gazteria eta berdintasuna gizonak kudeatzen dute adibidez. EH Bilduren mozioan kontra, bakarrik jartzen dute indarra diru kontuetan, murrizketa eta igoeretan inolako konpromiso gehiagorik ez bultzatuz. Orain arte landu diren programa eta zerbitzu arrakastatsuak diren programekin jarraituko dugu. Jabekuntza eskola eta emakumeen partaidetza bultzatuz, emakumeen kontseiluaren bitartez eta baliabidez hornitzen Eudeleko adierazpenean jasotzen den moduan. Esku hartze sozialeko lanetan beti talde osoa erritmo eta norabide berean joan behar du. Pertsonen ahalmen edo alde positiboak kontutan hartuta eta ez mugetan edo alde negatiboetan oinarrituta aurrera egin ahal izateko. Eta berdintasuna lan bateratuaren beharra daukala argi izan behar dugu guztiok. Eskerrik asko, Egokine. Pues por tener un poquito de orden, pasaremos a leer, creo que es lo mejor, leer la moción de EH Bildu para luego votar una y votar otra. Los que quieran apoyar a una o apoyar a la otra. Digo yo, Ana, que digo que pasáis a leer la moción alternativa para que la gente sepa cuál es el contenido y podamos votar a favor, en contra, o bueno, lo que la gente estime oportuno. Bale, holan egingo dugu gauza bat bakarrik, ez da mozio alternatiboa, gero azalduko dugu. Vale. Erandioko osoko bilkuran aztertu eta eztabaidatzeko ebazpen proposamena. Diskurtso ofizialek krisia merkatuen errentagarritasun galeragatik sortu zela esan zigutenean, emakumeon eskubideak denbora luzez zeudela krisian ekarri genuen gogora. Orain berriz, ustez krisitik irteten ari garenean, emakumeon eskubideak inoiz baino krisi latzagoan kokatuak daudela esan behar dugu. Esparru publikoari dagokionean, bertan gauzatu diren murrizketek bereziki eragin dute emakume eta gizonen arteko desoreka areagotzea. 0-3 bitarteko heziketa zentroen sarea handitzen ez joateak, haurreskolak murrizteak, helduentzako eguneko zentroetan zein geriatrikoetan dauden itxaron zerrendak, esparru publiko horretan burutu beharreko zaintza eta artapen lana esparru pribatura ekarri du, emakumeek betetzen duten ordaindu eta aitortu gabeko esparru pribatura. Honi guztiari erantsi behar zaio EPEetan dauden muga zorrotzak, ordezkapenak ez direla betetzen ari, hainbat lanpostu amortizatzen ari direla, 35 lanorduko asteak ez direla berreskuratzen ari. Emakume askok lan egiten duen sektorean, administrazio publikoan, lanaldiko baldintzen berdintasuna urratu eta emakume langileen bizkar erortzen direlarik bereziki murrizketa hauek guztiak. Eta herritar gisa dagozkigun eskubideen jasotzaile ez garenez hainbatetan, aldian aldi eskatu beharreko laguntza publikoen jasotzaile bilakatzen gaituzte, uneko borondate politikoak ezarritako aurrekontu eta baldintzen menpeko bilakatuz emakumeak. Osasun sistema publikoan izaten ari diren murrizketek ere, ohe gutxiago, langileen murrizketak, osasunari begirako prebentzio zerbitzuen murrizketa, kribatuetan edota umetoki zein bularreko minbiziaren prebentziorako frogei eusteko adin-mugaren igotzeak besteren artean. Emakumeen osasunean eragin dute atzerako eraginarekin. Berdintasunaz eta indarkeria matxistaz arduratzen diren departamentuei begiratuz gero berriz, erakunde nagusietako aurrekontu orokorrarekin alderatuz gero, berdintasun eta indarkeriaren artapenerako partidak izoztu edota behera egin dutela ikusi dugu. Esparru pribatuan ere, aldi baterako lanaldiak, lansari eskasak, egun gutxi batzuetarako kontratu sistema prekarioak, bereziki emakumeei zuzenduak izan dira. Eta honek guztiak eragin du, emakumeak sistema produktibo prekarizatuan eta erreproduktibo hainkargatuan aritu behar izatea. Emakume eta gizonen arteko berdintasunak aurrera egiten ez badu, atzera egiten du. Maldan gorako lana baita berdintasunari egokitzen zaiona, eta neurri horretan aurrera egiten ez duen orok egiten baitu atzera. Garaia da erakundeetan berdintasunaren aldeko hautua egiten dugula esatearekin batera konpromiso zehatzak hartuz garatzea. Horregatik, 2017ko martxoak 8 izango den honetan, ondorengo ebazpen edo adierazpen proposamena egiten dugu. Ebazpen proposamena hauxe da. Lehenengoa, Erandioko osoko bilkurak konpromisoa hartzen du azken bi legegintzaldietan zerbitzu publikoetan izandako murrizketen genero azterketa egin eta hauekin atzera egiteko neurriak proposatzeko. Bi, Erandioko osoko bilkurak konpromisoa hartzen du legegintzaldian murrizketarik ez burutzeko herritarrei zuzendutako zerbitzu publikoetan, bereziki emakumeengan eragina duten zerbitzuei dagokionean. Hiru, Erandioko osoko bilkurak konpromisoa hartzen du berdintasun partidak igotzeko 2017tik 2019ko aurrekontuei dagokionean. Eta lau, Erandioko osoko bilkurak konpromisoa hartzen du murrizketek emakumeengan eragin dituzten ondorio kaltegarriak ikusarazteko jendarteratze lanari eutsiko diola. Eta orain Anak esan duen moduan, arrazoik eta, ez, berak emango ditu arrazoiak pixka bat, azaltzeko zergatik hau ez dan mozio alternatibo bat. Ba, barkatu, eh? Ni pentsa dut mozio alternatiboa dela. Bai, ez zaizu, mesedez. Bai, ja gure iritzi orokorra emango dugu. Zergatik esaten dugu ez da aldizkakoa? Arrazoi sinple bategatik. Gu sartu genuen Eudelekoa, sartu udaletxera, baino astebete lehenago. Osea, alternatiboa zeri. Igual, esatekotan, izan daiteke Eudelek, alternatiboa egitea guri, dinot. Claro, orduan alternatiboa ez da formetan, evidentemente, lehenago egon zelako. Eta ez da bez, alternatiboa edukinetan. Ez dugu holan inoiz planteatu eta aurten ere ez dugu holan planteatu. Nik uste dut ez dakidala hemen komunikazio falta, ulerpen falta, edo bertsion interesatuak. Nik ez dakit askotan zer gertatzen den. Zergatik, entzun dugu orain adibidez. EAJaren bozeramailea esaten zuenean, azaltzen, Eudelekoa zein zen, eta erabili duen esaldia nahiko desgarria da. EH Bilduaren kontran, ez, eske kontran ez da hau, ez da kontran eta alde. A ber, gu planteatzen duguna, eta bai, kasu honetan eta beste guztietan egin dugun moduan, izan da ekarpenak egin, osagarriak izateko, ez jartzeko bata bestearen, kontran. A ber, zergatik ez da posible esatea, udal ordezkaritza eta hori emakumeen presentzia bultzatu behar dela eta murrizketarik ez dela egon behar. Hori zergatik kontran izan behar dela, gu lan ez dugu planteatzen. Gu gauza planteatzen dugu batez ere emakumeen kontuan, beste gauza batzutan be, baina batez ere berdintasunaren kontuan osagarri modun. Eta planteatzen duguna gainera da eztabaidak sortzea. Ze puntutara, kapaza garen hemen gaudenok zeo zer bateratua egiteko. Birritan esan du Egukinek, EAJaren bozeramaileak birritan esan du helburua bateratua izatea izan behar dela. Ados, guztiz ados, baina eske eramaten ari den hemengo prozesuarekin ezinezkoa da. Lehenengo gauza, gure mozioa batzordetik pasa bez. Berdintasunetik ez da pasatu. Zelan eztabaidatuko dugu? Zelan helduko gara akordio batera adostuta ez bada pasatzen? Eraman zen beste batzorde batera, ez zeukala ezer ikusirik berdintasunarekin, gai ordenean egon barik. Non, ze forotan helduko gara, akordio batera? Gu nahi dugu be akordio batera heltzea, bateratua izatea. Denon tartean izan behar delako, hemen gauzak ideologikoak ere aparte utzi behar ditugu. Hemen, izan behar dela eta tresnak eta, gauza zehatza denon artean eta bateratua. Ez daukagu fororik udaletxe honetan hori egiteko. Ez da egon kasu honetan hori egiteko. Ez da egon. Eta egon ezean, zaila egitea. Eta esan behar dugu, radiografia polita jarri du, EAJaren bozeramailea. Gurea ez dakit beste betaurreko batzuk eramaten ditugula, baina beste era bateko radiografia be egiten dugu. Alde batetik, jartzen da potentzialitate bat bezala, lan maila, sindikatu eta politikariok gauden mahai hori. Baina hori funtzionatu berri dago, ez dakigu noiztik. Ez dakigu noiztik, hilabetea pasatu dira azken batzordetik. Ba, agian azkena izan zen urrian. Osea, edo lehenago. Orduan, claro, jartzen dugu, izango balitz moduan, zeo zer, hortik, bultzatu ahal dela ez dakit zer, bueno, ba, bultzatzeko zeo ez dakit zer, lehenengo bildu beharko da. Badakigu, deialdia jaso dugu, orain bai egongo dela, ba, pleno aurretik eta justu data horren inguruan, taka, datorren astean ustez egongo dela. Baina geldirik egon da. Teoriaz txosten bat egiten edo, baina gauza bat ziren egiteko eta ez dira egin. Gero esaten duzue be bai, radiografia horretan, esaten duzue adibidez, Erandioko portzentaiak eta ehunekoak, generoen tartean nahiko parekatua dagoela, eta markatzen dena baina handiagoa dela. Hombre, ba, gure datuak ez dira hori. Adibidez, gobernu batzordean ikusten badugu, ez gaude guk, claro, zuek zaudete. Baina ikusten badugu partaideak zeintzuk diren, ikusten dugu 7 politikaritatik 2 besterik ez direla emakume. Eta sartzen badugu gainera teknikariak bertan be, konponente moduan, ikusten ditugu 9 pertsonetatik 2 emakumea direla. 40% ez da hori. Ikusten dugu be bai, esango dugu gero. Ikusten dugu be bai adibidez, udala ordezkaritza beste forotan, ez dakit zer, partzuergoetan eta beste ez dakit zertan, gehiena joaten direnak gizonezkoa direla. Nahiz eta gaur Eudeleko akordioan beste zeo zer esan, egingo duzuela. Baina ikusten dugula gizonezkoa direla. Eta ikusten dugu, bueno, ikusi baino entzun, ba, inoiz ez dugulako ikusi, horretan be, ez gaudelako gonbidatuta. Legislaturan plangintzan egin duzuenean, han dagoela holako foro bat tekniko-politikoa, eta entzun dugunagatik, gehienak gizonezkoa dira, bai teknikariak eta bai politikariak. Eta hori, erradiografia hori, hemen udaletxe honetan existitzen da. Orduan, hemen, ez daude, gaur, puntu honetara bi planteamenduak ekartzen. Ekartzen da planteamendu bat, gure aldetik behintzat. Guk esaten dugu, bai Eudelekoari, bai gure hori, baina bai batez ere tresnak markatzen badira, zehazten badira. Erreza da. Eta kasu honetan daukagu, aurten Eudelekoa etortzea apurtxo bat zehatzago beste urteekin konparata askoz, orokorragoak izaten zirela orain arte. Pausutxo bat eman da adierazpen moduan, aukera daudelako gauzak zehatzago egiteko. Baina tresnak jarriko duzu, espero dugu. Bestela, eske onartu duzue lehenengo puntuan, erabakitzeko forotan 40% izango dela emakumeak. Gobernu batzordean be, beste forotan be, foro teknikari politikari horretan ere, edo onartu bai, eta datorren urtean ikusiko dugu zein datorren, zer adierazpen datorren Eudeletik. Eske pentsatzen duguna da, askotan, edo behintzat hemen gaudenetik, heltzen da martxoaren 8a eta harrapatzen gaitu. Badirudi, urtero, ez, jokoz kanpo, etxeko lanak egin barik. Osea, ematen du gainera, ez dakigula martxoaren 8a, martxoaren 8an egiten dela. Gogoratu, bale? Datorren otsailan, emakumeen eguna martxoaren 8a izango dela be bai. Claro, es que, eramaten dira gauzak azken momentuan eta ez dago denborarik. Ama, dakigula, martxoaren 8a, martxoaren 8a dela. Eta zergatik amaitzeko, zergatik sartu dugu mozio hau? Ba, mozioa batez ere sartu genuen alde batetik, udaletik ez zelako ezer etortzen. Eta sartu behar zen. Sartu genuen ere, pentsatzen genuelako berdintasun batzordean, zabaldu behar dela martxoaren 8ko inguruan eta berdintasun ingurukoa beste eztabaida bat. Zer kapaza garen egiteko, udal moduan. Gauza bateratu zerbait horretan Egokinak esaten zuen horretan. Gu prest gaude gauza bateratuak egiteko, berdintasunean, baina beti ere, beti esaten dugun moduan, gauza zehatzak markatzen badira. Eta espero dugu, gaur hemen onartuko duzuena edo onartuko duguna hori, errealitate bihurtzea. Eta, espero dugu eta esaten diogu arduradunari, berdintasun arduradunari eta alkateari gauzak antolakuntza direlako ere, ia hemendik, hilabete batera edo bi hilabetetara ikusten dugun foro batzuetan aldaketa batzuk. Eta emakumeen presentzia bermatuta edo bermatuago egotea. Ia hori lortzen dugun lehenengo puntua dela gaur hona ekartzen dena. Eta besterik ez. Jorge. Dos aclaraciones. No se llevó a comisión ninguna de las mociones porque el concejal de Igualdad no las tenía para llevarlas, por eso no entró en el orden del día. En cualquier caso, la de EH Bildu tampoco entraría en el orden del día, pero bueno, se dijo que para otra comisión o que se iría debatiendo. En Junta de Gobierno se acordó que fuera en una comisión, aunque fuera la de Acción Social, con el fin de poder sacar algo para el 8 de marzo, porque si no, no daba tiempo si lo dejábamos para debatirla en las comisiones del siguiente mes. Respecto a la mesa interna de la igualdad, como ya se dijo en comisión, no se ha convocado hasta la semana que viene, pues porque se estaba haciendo el tercer plan de igualdad, sin más. No es porque no es porque no se haya querido, sino porque no se estaba haciendo otras cosas. Gracias. Eskerrik asko, Jorge. Ni hori, birritan esan dudala, gauza bateratuak egin behar ditugula, horrekin ados, eta hori berriro esaten dut hemen eta beste hurrengo baten ere. Baina, Ana, zu esaten duzu, oraingoan aurkeztu duzuela mozioa, ez zegoelako ezer ez udaletik. Baina eske beste batzuetan udaletik zeo zer egon da eta mozioa aurkeztu duzue. Adibidez, hor daukagu, Euskararen eguneko, idazki horretan, gainera gu lan bat egin genuela eta puntu zehatz bat aurkeztu genuela eta zeuek abstentzioa eman zenutela. Orduan, historikoa esaten du hori ez duzuela egiten. Eta esfortzuak danok egin behar dugula. Eskerrik asko, Gokiñe. Bueno, yo, la verdad, no se puede quitar, pero la palabra alternativa habrá que quitarla. Y el orden de factores en este caso no altera el producto, porque tanto una moción como la otra, un planteamiento como el otro, los dos al igual y a la par, ¿no? Sin más, con unos planteamientos y unos reconocimientos que el documento recoge para que ninguna sea ni alternativa de la otra ni la otra alternativa de la una, ¿no? Eso que quede constancia. Entonces, lo que vamos a hacer es pasar a votar, pues ya por orden, la moción de la declaración de Eudel y la moción presentada por EH Bildu, con el reconocimiento de que no es una alternativa, sino que es una moción paralela que puede haber estado en el punto A en vez de en el punto B. Sí, Rafa. Una pregunta técnica. Si saliera por casualidad la moción de Bildu con todo a favor, y saliera la moción, la declaración de Eudel con todo a favor, el Ayuntamiento de Erandio, exactamente qué es lo que publicaría, lo que daría a conocer a... Pues tendría que dar a conocer los dos planteamientos. Como no puede ser de otra forma. Perfecto. Entonces, a ver si nos aclaramos. Vamos a pasar a votar la moción A, que es la de Eudel, y posterior pasaremos a votar la moción presentada por EH Bildu. ¿Ok? Baiezkoa en la moción y declaración de Eudel. Ezezkoa? No hay. Abstentziorik ez. Bueno, pues por unanimidad pasaría la moción de declaración de Eudel aprobada por unanimidad. En la moción presentada por EH Bildu, baiezkoa? Ezezkoa? Abstentziorik? El punto 11, proposición presentada por el concejal no adscrito don Rafael Vaquero González relativa al aumento de la cuantía de la renta de garantía de ingresos, lo que se denomina RGI. Rafa, por favor. Mila esker, no voy a quitar mucho tiempo. Es muy sencillo, es algo súper revolucionario y es sencillamente que se cumpla la ley. Yo creo que todos y todas hemos leído la documentación, está circulando por los medios cierto tiempo. Está también por las calles, yo creo que bastante gente afectada, a la que en su momento se aprueba una ley con muchos de los partidos aquí presentes, en el que se vinculaba el incremento que se iba a aplicar anualmente a la renta de garantía de ingresos, de una manera que actualmente parece que no se está queriendo cumplir. Una revolución, que se cumpla la ley. Eskerrik asko, Rafa. Sí, Arantxa, o Ayala, perdón. Venga, venga. Egun on. Hasta ahora el criterio de subida de la RGI estaba basada en el salario mínimo interprofesional. Ante la subida aprobada en el Congreso de los Diputados de esta variable de 656 euros a 707 euros, el cálculo de esta prestación subía un 8,5 respecto a cuantías anteriores. El Gobierno vasco ha decidido variar los criterios de cálculo y ha sustituido el salario mínimo interprofesional por el de índices de precios al consumo, con lo que a la prestación ya no sube un 8,5, sino que simplemente va a subir un 1,5. Estamos en contra de este cambio de criterio con el objetivo de ahorrar en ayuda social, modélica, por otra parte, para el resto del país, aunque también mejorable, y que la subida del 8,5 es insuficiente, no, y no digamos si solo, como ha dicho el Gobierno vasco, va a aplicar el 1,5. Sin embargo, sabemos que la competencia de la RGI no es municipal. Su reglamentación corresponde al Gobierno vasco y allí es donde se deben presentar mociones de este tipo y pelear por sacarlas adelante si fuera posible. Pero desde este grupo municipal apoyamos estas iniciativas y, sobre todo, intentamos que haya mejoras en la asistencia social tan necesaria como en el aumento del gasto en la ayuda social, en la ayuda de emergencia, que sí dependen de esta corporación. Como incluimos en las enmiendas a los presupuestos, en la que fue rechazada la petición de aumentar en 200.000 euros dicha partida. Pero, por si puede valer, votaremos sí a todas estas iniciativas de ayuda a la ciudadanía tan maltrecha. Gracias. Eskerrik asko, Arantxa. Ayala. Sí, bueno, eso de modélica, Arantxa, pero bueno. Desde el Partido Popular entendemos que objetivamente la subida que hay que aplicar de la RGI es del 1,5%. Por lo que no estamos de acuerdo en la subida que se propone del 8%, que sería equivalente al incremento experimentado en el salario mínimo interprofesional. Somos plenamente conscientes que el escenario en el que se presenta este incremento es ajeno al contexto en el que la subida para las pensiones es del 0,25% y para los trabajadores de un 1,5% y en el mejor de los casos de un 2%. Desde el Partido Popular tenemos muy claro que lo que realmente hay que hacer es abordar una reforma en profundidad del sistema de prestaciones, porque es objetivo que hace falta más control, porque si se asume el incremento que se propone, la cronificación aumentaría. La diferencia entre el salario mínimo interprofesional y la RGI sería apenas de 100 euros, y porque todos sabemos que en el fondo hay un clamor social porque se considera que el sistema actual es injusto. El sistema de protección social debe garantizar que todo el mundo tiene un apoyo cuando lo necesita, pero tiene que tener también unos deberes y obligaciones, y esta orientación es al trabajo y al empleo. Por este motivo votaré. Eskerrik asko, Ayala. ¿Alguna otra intervención? Jorge. Bueno, primeramente decir que cuando dice Ganemos que debe cumplirse la ley, yo les pregunto qué les parece que se haya estado subiendo según el IPC de otros años, a pesar de no subir así el salario mínimo interprofesional. Pero bueno, dicho lo cual, entendemos que esta moción que presenta el concejal no adscrito viene porque el Parlamento Vasco, en su primer pleno ordinario, acordó una enmienda transaccional suscrita por el Partido Socialista, el PNV, EH Bildu y Podemos, en la que se planteaba una revisión en profundidad de la RGI a partir de informes técnicos para corregir las disfunciones de la actual ley. Los socialistas compartimos esa necesidad y uno de los factores puede ser, efectivamente, la revisión del indicador al que se vincula la cuantía. De hecho, en relación a esta cuestión, EH Bildu presentó una iniciativa ya en el Parlamento Vasco y Podemos en juntas generales muy similares a la que ahora se plantea aquí. En ese sentido, y respecto a esta moción que se plantea, como ya he comentado, los socialistas compartimos con EH Bildu, Podemos y PNV que fuimos quienes firmamos la enmienda transaccional en el primer pleno de la legislatura en el Parlamento Vasco, la necesidad de una revisión en profundidad de la RGI a partir de informes técnicos para corregir las disfunciones de la actual ley. Y uno de los factores puede ser la revisión del indicador al que se vincula la cuantía. Por ejemplo, en nuestro entorno se han considerado que sea el IPC o el salario medio el indicador al que debe vincularse la cuantía de la RGI, no el salario mínimo interprofesional. Al ejemplo al que me refiero es Navarra, en donde hace unos meses se estableció esto con el apoyo de Bildu y Podemos, pues que fuera así, ¿no? De hecho, bueno, concretando este repentino cambio de postura de quienes han calificado esta subida como insuficiente o de paso atrás, que es lo que se ha dicho, por no hacerla coincidir con el incremento del 8% del salario mínimo interprofesional, incremento que hay que recordar que tampoco dudaron en criticar cuando lo sacamos adelante los socialistas en solitario, el gobierno, curiosamente han venido no solamente apoyando, sino incluso proponiendo el incremento del IPC, por ejemplo, en las pensiones públicas del gobierno de España. Es más, esta ha venido siendo su postura en el Congreso de los Diputados, que en septiembre de 2016 debatió una proposición no de ley del PSOE en relación al incremento de las pensiones y al que el grupo de Podemos introdujo una enmienda que textualmente pedía aplicar un incremento de, y abro comillas, la previsión de crecimiento medio del IPC para 2017. Finalmente se llegó a una transaccional que incluía este punto y que también fue apoyada por los representantes de EH Bildu en el Congreso. Cabe recordar que en aquel entonces el incremento del IPC, tal y como puede leerse en la propia enmienda del grupo de Podemos, se calculaba en un 1,1%, es decir, un 0,4% menos que el incremento que ha aprobado el gobierno vasco para la RGI, que es el 1,5%, y que hace tan solo unos meses les parecía un incremento aceptable para el conjunto de pensionistas españoles. En este mismo sentido, una vez que el gobierno del PP anunció que no aplicaría el incremento propuesto de la proposición no de ley de octubre de 2016, Podemos unió su firma a la de otros grupos como PNV y PSOE para presentar la proposición de ley relativa a la garantía de suficiencia de la revalorización de las pensiones para el año 2017, en la que se fijaba una vez más el incremento del IPC como estándar para garantizar la suficiencia de la revalorización de las pensiones. Por tanto, ahora a nosotros nos surgen dos preguntas. La primera, ¿cuál es la razón por la que lo que les parecía un incremento suficiente para garantizar la suficiencia de la revalorización de todas las pensiones que afectan a todos nuestros pensionistas les parece insuficiente para los perceptores de la RGI? Es una pregunta. Y la otra pregunta, ¿cuál es la razón para que Podemos apoye tomar como referencia el IPC en Navarra hace tan solo 3 meses y aquí nos vengan a decir que casi, bueno, pues que es el fin del mundo, ¿no? Para nosotros, bueno, creemos que algunos más allá intentan buscar algún titular sin importarles de verdad el rigor con el que habría que tratar este asunto de la RGI. Por seguir, nuestra posición hoy es la misma que en el Pleno del Parlamento Vasco del 15 de diciembre de 2016, en la que promovimos y consensuamos con la firma del PNV, Podemos y Bildu, que en 5 meses, a partir de un diagnóstico técnico, se promueva un nuevo pacto social que garantice el sistema vasco de protección social que incluya nuevas situaciones no contempladas por la ley. De hecho, es lo que propusimos los socialistas ya en la pasada legislatura, en el monográfico sobre paro y pobreza que se hizo en noviembre de 2014, lo propusimos en el programa electoral de las autonómicas y es lo que hemos comprometido en el acuerdo de gobierno que tenemos con el PNV en el gobierno vasco. En definitiva, que nadie que necesite ayuda se quede sin ellas y que nadie que no las necesite se lleve un euro que no le corresponda. Sin más. Eskerrik asko, Jorge. Ana? Bai. Ez gara asko luzatuko. Edo behintzat espiritu horrekin. Nahiko ados gaude, PSOEk esandakoarekin. Bai, paktu berria behar dela, bai, egingo dugu. Eta bitartean, legea hor konpon, ados, 5 hilabete barru egiteko. Baina bitartean, legeak bete beharko du, gaur egun dagoena. Paktu berri hori egon arte, edo gauza berriro aztertu egin arte, dagoena ezin da aldatu por la cara. Eta hori da, ezin da egin. Orduan, honetan, legeak mantendu beharko zen, gutxiengo soldatarekin lotuta, RGI, eta gero aldaketa badau edo aztertu behar badira, aztertuko ditugu. Baina ez aldatu. Hori, eta hemen honetan egin dena tranpa da, tranpa da. Da, nik pentsatzen dut, gainera, aspaldi honetan eduki dugun lege manipulazioaren adibiderik argiena. Zerbait ez baitzait gustatzen aldatzen dut. Ez que, claro, botere legislatiboa horre dauka. Eta askotan esaten diguzue guri. Ez que legeak badirudi ez zaizula gustatzen. Hombre, ez que ez da hori. Baina, claro, botere legislatiboak esaten duzu hau, hau dago, baina ez zait gustatzen, aldatuko du edo ez du beteko. Bale, zuentzat oso erreza da orduan legea betetzea. Interpretatzen duzue, nahi duzuen moduan, eta egiten duzue nahi duzuena, eta gainera bestela aldatzen duzue. Hombre, ba hori ez da zilegia. Orduan, beste puntotxo bat, hemen esan dabe, hemengo konpetentzia, honen inguruan RGIren konpetentzia ez dagoela udaletxetan, ez dago, ez. Baina auzokideak kobratzen dutenak eta behar dutenak bai daude herrian. Eta horregatik, doinu serio batean, lan egin beharko genuke honen inguruan. Konpetentzia ez, jendea bai. Eta denontzat, edo holan esaten dugu behintzat importanteena pertsona dira. Ez da, ez dugu hori esan, kanpaina guztietan. Eta gero esaten da, eta ja azken puntu bezala, 8% edo 1.5%. Dakizue, dirutaz hitz egiten ari gara? Ez gaude hitz egiten 30.000 euro gehiagotaz, lehen bezala, ez. Gaude hitz egiten, 50 euro, 8% izango balitz. Eta hitz egiten ari gara, 15 edo 20 eurotaz hitz egiten ari bagara 105%etan. Horretaz, zenbaki horietaz hitz egiten ari gara. Ez daki nor egingo dela aberatsa, ez. 20 eurotaz hitz egiten ari gara. Eta esaten duzue ezetz. Gutxiagoarekin nahiko dela, mantentzeko bizikalitatea. Bueno, ondo legoke jakitea hemengo baten batek bizi badu diru horrekin. Ondo legoke jakiteak. Igual, beste iritzi bat edukiko zuen. Agian bai. Guk esaten duguna, hitz egin behar den guztietaz hitz egiteko prest, bai parlamentuan, bai juntetan eta bai udaletxetan, inolako zalantzarik ez, baina gauzak daudenean, beteten dira. Eta aldaketa guztiak izan behar dira beti, behintzat gure botoa izateko behintzat, izan behar da pertsonen aldekoak, aldaketa horiek. Eskerrik asko, Ana. Ba, lehenik eta kokatzeko RGI zer den azaldu beharko litzateke eta gero gerokoak. Lanbide organismo kudeatzaile moduan hurrengo erara azaltzen du. Hilero ordaintzen den diru laguntza bat da. Baliabide ekonomiko nahikoa ez duten pertsonei eta familiei oinarrizko beharrak estaltzen eta lan esparruan txertatzen laguntzeko. Eta errepikatzen dut, lan esparruan txertatzen laguntzeko. Oinarrizko beharrak estaltzeko baliabide ekonomikorik ez duten, edo baliabide ekonomiko nahikoa ez duten, eta baldintza jakin batzuk betetzen dituzten pertsonentzat da. Lanik ez duten pertsonak, baliabide gutxi dituzten langileak, pentsiodunak, bestelako pentsio batzuen onuradunak, bizileku baimenik ez duten atzerritarrak eta abar izan daitezke hartzaileak. Mozioak puntu bakarra aurkezten du. Erandioko udala Eusko Jaurlaritzari lanbide arteko gutxieneko soldataren igoera egitea eta ez I P C-rena eskaera luzatzea. Ministroen kontseiluak, Arantxak esan duen moduan, lanbide arteko gutxieneko soldata 8%aren igoera aplikatzearena aprobatu zuen azkenengo batzarren artean. 707,60 euroko kantitatea izan da 2017rako. Lanbide arteko gutxieneko soldataren igoeraren berria pozten gaitu, hobekuntza eta estimulo garrantzitsua delako langileentzat. Baina lanbide arteko gutxieneko soldata R G I-aren kontzeptu ezberdina da. Lan soldaten inguruan dabilelako eta ez duelako eragin zuzena diru laguntzak bermatzeko modeluan, eta horrela adierazten dute hainbat txosten juridikoak. Gure ustez, Eta gure alderdiak beste instituzio batzuetan egiten duen lanarekin jarraituz, langileok giza diru laguntza bat jasotzen dutenek baino posizio hobeagoa izan behar du eta I P C-ren igoerarekin RGI jasotzen dutenek ekonomi maila mantentzea ahalbidetzen du. Honekin batera, baliabide ekonomikoak handitu behar direla beste helburu ezberdin bat lortzeko pentsatzen dugu ere. Sartze laboral erreala estimulatzea eta R G I-ko mailegatzaileen lan merkatuan txertatzea gizarte sistemaren kronifikazioarekin bukatu ahal izateko. Euskadin, RGI eta lanbide arteko gutxieneko soldataren aldea eurotan minimoa da, eta igoera hori egitearena eragina izan dezake aktibazioan. Eusko Jaurlaritzak ezin du bere kabuz prestazioaren kopurua igotzea ala ez igotzea erabaki. Diru sarrerak bermatzeko legeak bere 20. kapituluan jasotzen du RGI delakoaren kopurua kalkulatzeko orduan hartzen den oinarria lanbide arteko gutxieneko soldata dela. Eusko Jaurlaritzak ez luke legea beteko igoera aplikatuko ez balu. Legebiltzarrean maila bereko araua onartu behar da eta arau horretan jaso behar da zenbateko hori nola arautuko den. Beraz, Legebiltzarra da R G I-aren kopurua nola arautu behar den adostu behar duena. Jaurlaritzak 2017 urterako aurrekontuen legearen bidez proposatuko du R G I-aren kopurua igotzea, baina I P C-aren arabera. Egia da, Patxi López gobernuan egon zenetik hona, R G I-a urteko 7%ko beherakada eman dela. Eta ikusita Nafarroako proposamena I P C-aren inguruan jartzea izango dela, Euskadirentzat ere irteera duina izan daiteke hori. Eztabaidarako datu bat. Nafarroan R G I-aren kopurua 600 eurokoa da. Euskadin 625 eurokoa. Baina kontua da Euskadiko R G I-a Nafarroakoa baino altuagoa dela, eta Nafarroan duina ez du Euskadin zertan murrizketa edo duintasunetik kanpo dagoen zerbait izan. Bestea eztabaida litzateke. Eta agian R G I-ari buruzko azterketa integralean sartu beharko litzatekeen kontu bat, estatu mailan arautzen den indizearen araberakoa izan behar ote den edo adierazlea Euskadikoa izatea planteatu behar ote den. Eta zentzu horretan ikusi beharko da herri gisa hemendik kanpo hartzen ez diren erabakien mende egon nahi dugun. Gizarte-ekintzako batzordean bozkatu genuen moduan, gure bozka ezezkoa izango da. Okine. ¿Alguna otra intervención? Sí, Rafa. Esker, he hecho unos cálculos matemáticos difíciles. Si tuviéramos 2.000 personas en este municipio cobrando la RGI y les subiéramos un 10%, a mí me sale como unos 120.000 euros de subida, terrible. Unos 60 euros por cada persona que cobrara 600 euros, terrible, impresionante. Lo único que el 20% de rebaja que viene pidiendo Bildu, y yo creo que mi modesta participación vengo solicitando desde que entré, creo que ni siquiera tendríamos que llegar a ese 20% de rebaja. Esto es un apunte en un municipio medio que creo que estamos un poco peor que algunos otros. Simplemente en cuanto a dineros. Luego apuntaba también la compañera de Bildu, bueno, pues cuánta gente de aquí podría vivir con esas circunstancias, con esas cantidades. También pienso que a veces algunos y algunas, yo personalmente creo que muchas veces me faltan criterios y realmente vivo posiblemente por encima de las posibilidades de nuestro país, posiblemente. Y quizás igual debiera callarme muchas más veces de las que hablo a la hora de opinar sobre qué se puede hacer o no hacer con ciertas cosas. Quizás me pueda faltar a mí personalmente mucho de criterios. No sé, lo extiendo por si acaso alguien más se siente y me apoya en ello. Respondiendo a Jorge, el IPC, bueno, eran dos preguntas. Yo voy a intentar resumirlas con un autodefinido. Creo que comentabas algo sobre el IPC en España, creo que comentabas algo sobre el IPC, bueno, subida en Navarra, y bueno, yo creo que es un autodefinido. Cada vez hay más gente, no solo en Podemos, no solo en Podemos, creo que conocerás bastante gente, o unos cuantos, en otros partidos, que hablan de lo que es la capacidad decisoria de las distintas federaciones, confederaciones, autonomías, dentro de los propios partidos. Y a lo mejor el hecho de que en alguna autonomía se puedan conseguir logros sociales superiores a otros lugares, a otros territorios, en la propia Europa, en el mundo entero, en lugar de decir qué mal lo estamos haciendo, que vamos a gastar más en la sociedad, igual puede valer de acicate para decir, hombre, vamos a ser valientes y lo que hay que subir ya no sea la RGI, que no haya nadie en Euskadi, y si puede ser en el mundo, que deje de cobrar menos, no sé la cantidad, pero yo mis cálculos, menos de 1.300, 1.400 euros al mes, yo no sé quién vive con menos en unas condiciones que podemos considerar todos y todas dignas. Esto después a la salida, si me puede ilustrar alguien, me gustaría actualizar ese salario ideal de mínimos. Salario ideal de mínimos, creo que no es un concepto legal. Con lo cual, si se tiene a bien reflexionar el posicionamiento que parece demostrarse por las intervenciones, yo creo que muchos y muchas de los afectados y afectadas lo agradecerían de esta corporación en la que tengo el gusto de estar todavía. Mila esker. Eskerrik asko, Rafa. Jorge. De decir que nosotros prácticamente estoy de acuerdo con lo que ha dicho Rafa, pero yo es que no he dicho nada al respecto de lo que ha dicho él. Me estaba refiriendo a otro tipo de cosas. Está bien la aclaración. Gracias. Pues pasamos a votar. Baiezkoa. Ezezkoa. Abstentziorik. 12. Puntua. Ruegos y preguntas. Bai. Egunon. Bueno, es ruego y pregunta. Desde Ganemos Erandio queremos recordar y apoyar en este pleno la zona rural, algo olvidada. Y aprovechar a decir que esta semana se han publicado las normas que regulan las ayudas a los planes de desarrollo rural en nuestra comunidad. Deberíamos trabajar proyectos concretos en cuanto a este desarrollo o al menos favorecer el que se presenten y ayudar en realizar las presentes solicitudes para dinamizar este medio y en nuestro pueblo. El objetivo de esta pregunta es saber si este ayuntamiento tiene constancia de que se vaya a presentar algún proyecto concreto y si tiene intención de informar a nuestra población rural de que se puede obtener ayudas para los planes concretos y difundir la normativa marco recientemente aprobada. Eskerrik asko. Eskerrik asko. ¿Alguna otra pregunta? Ruego. Bai, Iker. Bai, nik lehenengo, bueno, Altzaga udal merkatuan, goiko solairuan obra batzuk hasita ikusi ditugu. Kultura batzordean, obra hauek hasi aurretik informaziorik ez ziguten eman. Eta, bueno, ostean eskatu genuenean informazioa, aipatu izan zen gutxia, esan asmoa artxiboa gordetzekoa zela. Benetan uste duzue Altzagan dugun kulturgune ekipamendu honetan egin ahal den gauzarik interesgarriena paperak gordetzea dela. Gure eskaria honakoa da. Kultur eragile eta herritarrekin batera, parte hartze prozesu baten bidez, ideia eta proiektu berriak mahai gainean jartzea. Udal merkatua eskaintza kultural eta herri bizitasunez betetzea, eta ez paperez. Horrela, bat-batean ideia batzuk burura etortzen zaizkit. Musika taldeak entsaiatzeko tokiak, bilerak egiteko gelak, umeek neguan jolasteko guneak, margotzeko tokiak, kulturen emanaldiak eskaintzeko lekua, kontzertuak. Antzinako merkatua noizbehinka erabili egiten da, hori egia da. Baina uste dugu ditugun baliabideak hobeto eta ilusioz kudeatuta askoz gehiago egin dezakegula. Eskerrik asko, Iker. Bueno, pues ante las dos cuestiones planteadas, comienzo con Ganemos. Sí, efectivamente, se está mirando cuál es el alcance y el objeto de esa normativa. para poder obtener ese tipo de ayudas, como miramos siempre, siempre lo miramos, y en ese sentido ahora mismo están trabajando los técnicos municipales, concretamente los aparejadores, para intentar buscar el encaje. Porque nosotros presentamos siempre, otra cosa es que luego nos den o no nos den, por ideas que no sean. Y en cuanto a lo que ha planteado EH Bildu, por boca de Iker Jalón, hay que decir varias cuestiones. La primera, que nosotros en el mercado municipal tenemos un planteamiento que es bastante ambicioso. Uno de ellos es propiamente el archivo, no lo vamos a negar. Cuestión diferente es lo que vayamos a ejecutar o no. ¿Por qué? Por una razón fundamental. Tenemos una necesidad de archivo brutal. Ahora mismo el archivo lo tenemos en Sprilur, concretamente. Además estamos pagando una renta por el propio archivo y probablemente unas condiciones que no sé yo si cumplen mucho la normativa. En ese sentido, tenemos que buscar una nueva ubicación que no nos cueste dinero y uno de los planteamientos es el mercado municipal, no lo voy a negar. Pero ya te digo que no es una decisión que a la fecha esté tomada. Dicho eso, creemos que es además una buena ubicación, está cerquita del propio consistorio y en este caso si el conserje o el propio bedel tiene que acudir para coger una documentación, entendemos que puede llegar a ser una ubicación muy, muy beneficiosa. En segundo lugar, hay que decir que también se está trabajando en clara interrelación entre tres departamentos de este ayuntamiento, que es el Departamento de Cultura, el Departamento de Juventud y el Departamento de Urbanismo, para poder impulsar un elemento, un equipamiento dentro del casco urbano de Altzaga que pueda llegar a dar satisfacción desde propios eventos culturales, vía asociaciones o incluso a la propia juventud. En ese sentido, nosotros ahora mismo lo que tenemos articulado es un procedimiento que se va a basar, lógicamente, en la propia participación ciudadana, que sean las asociaciones culturales, así como los propios vecinos, las propias vecinas, los propios chavales, que nos aporten ideas sobre, digamos, el desarrollo que quieren para ese equipamiento en particular. Ahora mismo hay que decir que ese proyecto lo podemos definir que está en pañales, porque no hemos comenzado propiamente ni andar. Es una idea que tenemos y que vamos a impulsar a lo largo del año 2017. Y como dije la otra vez, incluso a pesar de vosotros, también esa medalla es nuestra como equipo de gobierno si conseguimos ejecutarlo. Eskerrik asko. Ana. Ay, qué pesado, por Dios. Bai. Ez, pesado. Bai esaten duzuela, hasteko amaieratik, esaten duzuela eta gauza batean bakarrik sartuko naiz. Esaten duzuela ubikazio ona dela artxiboarena. Perfektua da. Claro, superona dela, horregatik nahi dugu beste erabilera bat emotea. Erdi-erdian daukagu, eta oso edifizio ona dela, eta kriston aukera ditu gauzak egiteko. Horregatik ez genituen nahi paperez betetzea. Eta horrek ez du esan nahi ez dakigula artxibo behar denik. De hecho, urtetan sartu izan dugu guk EH Bildu moduan eta be lehen alderdi ezberdinten moduan sartzen genuen presupuestoetan beti ekarpen bat, bai liburutegiarena, baina be bai artxiboa sartzeko. Baina, Jesus, bilatuko dugu beste toki bat, ez hemen zentroan daukagun kriston infrastruktura. Kanpoko jendea datorrenean eta teknikariak ikusten dutenean esaten dute hori dela joia bat, zaindu behar dena eta bultzatu behar dena. Kristona dala. Herri gitxi dituzte, hemen erdian holako infrastruktura bat, aprobetxa dezakegun, baina beste era batean. Hori da gure proposamena. Eta badakigu egingo duzuela, no ponemos en duda vuestro plan de gobernabilidad, de verdad, que no lo vamos a poner ninguna más en duda. Jesús, faltaría más. Bi gauza, beste bi galdera. Azken hirigintza batzordera ez ginen joan, baina enteratu garenen arabera ez da hor aipatu. Orduan, dekretuen zerrendan irakurri dugu eta nahiago izan dugu hona ekartzea ia azalpenak dauden horren inguruan. Zelan, Tartangako brigadaren lokala ixteko dagoela, bueno, edo hor agindua dagoela ixteko segurtasun faltagatik. Eta ja, dagoela dekretua eginda lokala ixteko, hori behintzat da, dekretuan edo dekretuen zerrendan agertzen dena. Nahi genuke informazioa honen inguruan, enteratu garenean izan da, orain espedientea begiratzen, de hecho, zerrendan dekretua heldu zitzaigun ostiralean, ja batzorde guztia pasata, heldu zen beranduago be bai, eta ze gertatzen den horrekin, badakigu be bai, errepidean erosi zena, oraindik baimenen falta, bueno, baimen baten falta dagoela, beraz, obrak ez daudela hasita be ez, orduan hilabete batzuk pasako direla,. Gutxienez, eta jakitea ea informatu ahal diguzue honetan be ze gertatzen den edo zer asmo dakazuen Tartangakoarekin. Segurtasun eza dagoela badakigu, baina da aspaldiko kontua, urtetako kontua edo urtetako errebindikazioa brigadaren aldetik. Horregatik gelditu gara pixka bat horrela, zergatik momentu honetan oraindik beste lokala ez daukagunean. Eta ados gaude segurtasun falta baldin badago hori konpondu behar dela eta hori beti ziurtatu. Gero beste aldetik beste galdera bat geneukan. Ja pasatu dira hilabete batzuk, hau, portuko agintaritzak markatu dit, bueno, edo aurkeztu zituztenetik lau aukera edo lau, bai, lau aukera esan, bueno, lau proposamen diputazioan, errekako kontuarekin. Orain hilabete, bi hilabete, hiru hilabete izan daitezke hitz egin genuen udaletxe honetan, ia udalaren asmoa zein den. Dakigu portuan aldetik, hori prentsan agertu delako, disponibilitatea dagoela herrietan uzteko lur horiek, badakigu Getxon eta Bilbon eta Getxon eta Leioan, bide horretan daudela, badakigu be bai, udalak, manejatzea edo konpetentzia hori izatea ezberdina dela Leioan, Getxon edo Erandio batean, herri horietan ehun eta piko metro izaten da luzapena, Erandioko kasuan ia 2 kilometro daukagu, hori badakigu. P N V-ko, ordezkariekin berba eginda gai honetaz, orain, pare bat hilabete, esaten zeniguten, zuen asmoa zela diputaziora eramatea, ia diputazioak, berak hartzen duen, eta hori egin eta gero bidegorria eta hori bultzatzeko, izango zen, kontua. Azken batean hitz egiten ari garen guzti honetaz da, bidegorrietaz hitz egiteko. Denok, alderdi guztiok, ez dabe ezer partidistarik, ez daki gobernabilidadearen plangintzan daukazuen sartuta ala ez, baina berdin zait. Azken baten alderdi guztiek, beti ibili gara horren, inguruan, eta jakin nahi genuke, badakigu, gauza sinplea ez dela, baina ia zeo zer egin duzuen azken aste hauetan, hori. Batez ere irakurrita atzo bertan prentsan edo Arañun prentsan Leioako, hirigintzaren, zinegotziak esan zuela Erandioko alkateak, Getxokoa, Leioakoa eta Bilbokoa bildu zaretela. Orduan ez dakit, zer erabaki duzuen edo informazio pixka bat eman ahal badiguzu eskertuko genezuke. Eskerrik asko, Ana. Por mi parte, varias cuestiones ante los últimos planteamientos. Ahondando un poquito en el tema del archivo, hay que decir que la opción que nosotros estamos barajando exclusivamente es la planta alta, y no toda la planta alta. La planta alta tiene ahí una subidita, en ese sentido, podemos llegar a buscarle algún encaje, pero ya te digo que eso va a quedar siempre condicionado a la participación ciudadana y, lógicamente, luego a la decisión que se tome. Dicho eso, en cuanto al local de la brigada, EH Bildu llega tarde por una razón fundamental. Se firmó un decreto de cierre, pero a la semana siguiente se firmó también el decreto de reapertura. Ez dago, zerrendan, zerrendan. Pero, bueno, quizás no se os haya hecho llegar por parte de Secretaría, no sé, el tema burocrático en la relación de decretos, no sé cómo son, no, no sé. Bueno, yo te explico y te comento. Se firmó la orden de cierre. Se firmó la orden de cierre por una razón fundamental. Se me puso a mí concretamente sobre la mesa un informe técnico firmado por la arquitecta de obras, con apoyo del Comité de Seguridad y Salud, diciendo que aquello adolecía de las mínimas condiciones para poder llegar a ser habitado y, lógicamente, en ese mismo sentido, lo que he resaltado y lo que he remarcado y lo que he subrayado en múltiples ocasiones, lo primero, la seguridad de las personas y en este caso de los trabajadores. Bien es cierto también que eso fue un viernes, el mismo lunes pasaron los dos aparejadores, tanto el de edificios como el de obras y servicios, y emitieron un informe que podemos llegar a decir contradictorio a la propia arquitecta de obras, pero fundamentado sobre todo en la pericia in situ, y me explico. La arquitecta de obras, para elaborar su informe, no subió a las vigas, no hizo un testeo, un muestreo de las propias vigas, y en este caso los arquitectos técnicos, los aparejadores, sí subieron. Subieron una pluma en 4 metros, vieron que las vigas y sobre todo el silo no estaba apoyado donde el arquitecto de obras entendía o consideraba que podía llegar a estar a haber apoyado, y en ese sentido, es decir, fue más la alarma que realmente el peligro cierto que siempre ha existido, ¿no? Y en ese mismo sentido, bueno, se hicieron unas pequeñas obritas de acentamiento de las propias vigas que estaban oxidadas y tal, y en una semana se consiguió reaperturar. Pero hay que hilar con la segunda fase de la propia pregunta, que es la nueva ubicación de la brigada. Nosotros entendemos que en un plazo máximo de 2 meses la nueva brigada puede llegar a estar operativo para cambiarse exclusivamente. Hay otra cuestión que, sí, porque juegan en la planta alta, en la primera planta. Hay otra cuestión que es la posible contaminación del suelo, que es un expediente bastante farragoso y que se sigue tramitando en Ihobe desde hace un año. En cuanto a las cartas y en cuanto a las catalogaciones y clasificaciones del propio suelo. Hasta que Ihobe no nos autorice a poder entrar en el subsuelo, nosotros no podemos. Pero eso no es óbice para que trabajemos en la planta alta, que es donde va a ir el vestuario. En cuanto a la unidad portuaria, no sé si el alcalde querrá ahondar algo. Yo lo que te puedo decir es que nosotros ahora mismo, como ayuntamiento, estamos siguiendo un criterio de prudencia. Prudencia y sobre todo de estrategia, por dos motivos fundamentales. Porque nosotros somos, dentro de todo el arco municipal, quienes más distancia tenemos más de 3,5 de kilómetros, Leioa tiene 1,7, Getxo creo que tenía 50 metros, Bilbao tenía 800 metros y no sé si había alguien más que tenía. Nosotros somos los que más tenemos, ¿no? Y en ese sentido, lógicamente, siendo conocedores de eso, también nos gustaría, si tenemos que entrar a negociar cualquier cosa, ser los últimos en la negociación, para ver también lo que se mueve o se cuece en otros municipios y nosotros, con ese criterio de que tenemos la mayor superficie, pues intentar sacar mayor tajada. No te puedo decir otra cosa. También lo hemos transmitido, en diferentes foros, así que no es una cuestión novedosa, que ya saben las diferentes instituciones cuál es nuestro posicionamiento. Eskerrik asko. No, yo por hacer un poco hincapié a este último tema, sí que ha habido reuniones con el presidente del puerto. Sí que es cierto, efectivamente, que somos el municipio de los cuatro que más kilómetros tiene, casi 3,5, 3,600. Aparte de la distancia, no solamente la distancia, sino lo que está ubicado en ese tramo, ¿no? Bilbao prácticamente hacia la ría no tiene, prácticamente no tiene nada, en sus 800, 600 metros que tiene. Getxo, idem de idem. Y Leioa, aunque tienes 1,5 kilómetros pasado, pues tampoco tiene nada, la verdad, ni por la parte izquierda ni por la parte derecha. Han tenido suerte. Nosotros tenemos tanto por la izquierda como por la derecha. Y tenemos empresas muy importantes. Muy importantes. Y la verdad es que encajar en Erandio ese mismo sistema que pueden encajar en Leioa o en Getxo o en Bilbao, pues no es lo mismo. No solamente en la distancia, que es también importante, ¿eh? Pero el formato que tenemos de frente de ría nosotros, ¿no? Ojalá si tuviésemos el formato que tiene Leioa para que toda esta línea fuese primera línea de ría, pero no es así, no es así. Hay momentos que sí, pero otros momentos que no. Tenemos ahí empresas, pues, como bien he dicho, de un potencial importante y que tanto en la izquierda como en la derecha. ¿Cómo se puede encajar eso para tener un bidegorri? Pues, efectivamente, como habéis visto en prensa, hay 4 proyectos, van de no sé, de los 1 millón de euros a 16, no sé cuántos, desde el primero hasta el cuarta opción, ¿no? ¿Qué va a hacer el puerto? Pues no lo sé. ¿Que Diputación entre? Pues tampoco lo sabemos de momento. Intentando el puerto es llegar a convenios con los diferentes ayuntamientos para ceder la carretera aparte al ayuntamiento en sí, a cada uno de ellos, ¿no? Pero, claro, el de Erandio es el que más distancia tiene y el que más problemas tiene. Es así, no hace falta ser ingeniero para verlo todos los días. Como bien ha dicho Egoitz, intentaremos ser los últimos, porque somos los que más tenemos, en qué condiciones nos dejan la carretera, en su caso si llegásemos a un acuerdo, y qué se podría hacer. En principio, ese es el planteamiento. Poco más podemos hacer, no tendremos mucho más capacidad nosotros como para revolver mucho más. Pues si no hay más, eskerrik asko eta egun on denori.